ospatzeko modu ederra iruditzen zait, eta betiko gogoratuko dudana. Eta, bueno, besterik gabe ongi etorria ematea, eta mailinguruari hasiera emon aurretik, Lorea Bilbauk mikro hartuko du, eta zeo zer kontatuko digu. Txalo bero bat mesedez, Lorea Bilbauri. Bueno, gaurko egunai historiara pasatzen den jardunaldi posgarri bat egiteagaitik danon artean, eta itsasopaiaren urteguna modu berezi baten ospatzeagaitik, hemetik aurrera ja historia egin dozu. Gogoratuko dugu data. Bueno, nire aldetik egunari hasiera emotea baino ez, eskerrak emotea, benetan parte hartzera animatu zarien, eta gero egunean zehar animatuko diran guztiei, eta batez ere eskerrak emotea egunean, eta zailtasun egiten dozuen lanagaitik. Egia esan sarreran apur bat unkitu egin naz, ni arratiatik nator, eta Maurizia ikustea, beti izaten da guretzat posgarria, orain dela gutxi egon ginen berari omenalditxo bat egiten artean be, eta nik uste bera benetan aitzindari ez errekonozitua edo ez behar beste aitortua izan dugula. Norbaitek plaza hartu ba eban gizonezko mundu baten argita garbi bera izan zen. Eta gainera sarri askotan gutxi etzi egiten den genero baten, folklorea sarri askotan bigarren mailako lez usten dugu, eta nik uste gure sustraietara eta erabat lotua dagoela. Así que gora Maurizia eta gora zuek. Eta bai eskatuko neuskizue gure asmoa Itsasogaz eta Mariagaz lanean hasi ginenean guzti hontan, zan, sarri askotan esaten dugu emakumeak biztaratu egin behar dira. Emakumeen lana atara egin behar da. Emakumeak batu egin behar ditugu. Emakumeak ez dira behar beste aitortzen. Emakumeen lana, eta sarri askotan esaten dugu emakumeen foroetatik aparte. Edota emakumeen batzukaz bakarrik kontrastatuta. Orduan nahi gendun lehenengoko elkargune hau bideratzea, emakumeen artean modu lasai baten, baina era berean arduratzu baten, gure kezkak partekatzeko, ideiak partekatzeko, proposamenak egiteko, sinergiak lantzeko, beti esaten den hori, baina gure ikuspegitik, guztion ikuspegitik. Ni neu esna sortzailea, momentu honetan kudeak eta nabil, baina formazioz irakasleanaz eta bokazioz baita ere, así que nahiko neuke ikasgelan egiten den moduan toki seguru, alai, atsegin, proaktibo eta gerora edo etorkizun hobe bat eraikitze asmotan egiten den gune hori gaur ere sortzea, eta parkatuko ez duzu paralelismo, baina bakoitza datorrenetik dator. Así que animo guztia, gu Bego Deibarra, kultura zuzendaria, eta nine etorri gara, Itsasori eta Mariari benetan eskerrak emotea tokatzen jat, ez genkin nondik hasi, nahi gendun, baina ez genkian nondik hasi, eta eurei esker gaur hemen gagoz, así que benetan bihotzez eskerrik asko, eta eskerrik asko zuei. Eta esan, lehen Mariari esan dotzat, argi utzi hau lehenengokoa dela, guztiok hala ikusten badugu. Hau da, nik ez doan nahi da, inertziaz gauzak egitea, baina baliagarri diren neurrian sustatzea bai. Eta ideiak dituzuenak eta guk bideratu daikeguzanak, ez esaten berehala dakigu. Hau da, zerbait ez dugunean ikusten edo bideragarri ez danean denpora galdu barik esaten dugu ezetz, batez ere espektatibak ez sortzearren, baina zerbait posible danean, bideragarria danean eta konbentzituta zagozenean, gagozanean eta partekatzen dugunean, baietza berehala emoten dugu, ez neskak? Así que aurrera animo eta segi lanean ze merezi dau eta helduko da momentua gauzak naturaltasunez eta hobeto, eta erakargarriago, eta batez ere eraginkorrago egiteko unea helduko jaku. Así que animo eta segi fin. Eta oin ez da mikro, onatuta zaten. Eskerrik asko. Ezagutzean ez dena. Itzulpengintza zerbitzua dagoela ere, esan diate esateko, norbaitek behar badu, eskatze
beharko duela, ez? Aipatu duen bezala Loreak, Maurizia Aldai... Eso. Maurizia Aldaiturriaga, hartu du gogoan, ez? Best honen irudia hori delako, 12 urte zituela plaza hartu zuen, ez? Eta ezagun bilakatu zen, plazaz plaza eta festaz festa aritu zelako, ez? Eta gero Leon Bilbaurekin grabatu zituen grabazio horiek iritsi zaizkigu guri. Eta guri, plaza berriak aztertzea, egokitu zaigu. Horretarako 3 berbalagun ditugu gaurkoan hemen. Lara Izagirre, gidoilaria, zinema zuzendaria eta zinema ekoizlea ere. Bestetik Itziar Atienza, aktorea, eta baita ere Ainhoa Artetxe, aktorea ere. Plaza berriak du izenburua eta, antzinako plazetatik ere gaurkoak ere nolakoak diren eta etorkizunekoak nolakoak izan beharko luketen edo gustatuko litzaiguke nolakoak izatea aztertuko dugu, ez? Ohiko plazak antzokiak, zinemaretoak, ez? Eta dira, baina berriak ere sortzen ari dira, batez ere azkenengo 3 urtetatik aurrera esango nuke, ez? Eta horiek nolako aukerak ematen dizkiguten sortzaileei ere, aztertuko dugu 3 lagunekin. Lara lehengo abiatuko gara zurekin. Zinemaren plazari dagokionez, eraldaketa bat bizitzen ari da, eta gainera zinemaretoen zenbakiak edo ikusle zenbakiak nahiko kezkagarriak dira, ez? Izugarrizko jeitsiera izan duelako, ez? Horrek agian pelikula txiki batentzat, ez? Agian gurean egiten diren horiei eragin handia egiten die, ez? Ze iritzi daukazu? Pizka tragikoa. Ez dakit, nik zuzendu dutaz 2 film luze, eta lehenengoak okizu zen ikusentzule kopuru batzuk, eta beti bigarrenarekin esaten genuen, bada komedia agian jentearen txako errezagoa da, gero esaten genuen euskeraz da, eta agian horrek enduko dik, baina, pentsatzen genuen geldituko ginela antzerako, ez? Eta gero heldu zen pandemia, eta itxaron genuen 2008ko pelikula zan, benetan estreinatzeko zine aretoetan, itxaron genuen 2008 batera, irailera, eta oraindik egoera zegoen oso txarto, ez? Halere estreinatu genuen, eta ikusle kopurua izan zen erdia, aurreko pelikularen erdia. Eta zoritzarrez ez ginen izan salbuespen bat, ez? Eta momentu horretan geneukan itxaropena zinemagileok hori zala etapa bat, ez? Izan ginen lehenengo pelikulak, pandemia eta gero estreinatzera ausartu ginenak. Eta ezaten genuen, ondo dago, ze uda osoan zehar ez da jenderik joan, egon zan oso kanpaina zorrotza pandemian zinema aretoen kontra, esan ez bazirela leku arriskutsua eta zoritzarrez hori gertatu zen, orduan ez da errekuperatu. Baina ordutik ona ere jeitsierak mantentzen ari da. Bai, lehengo gunean egon nintzen zinema jaialdi baten, eta ez dakit datuak diren, Greziako datuak. Baina ez dakit hemen Euskal Herrian zelan egon garen, baina bertan bajatu da 145. Ikusle kopuru. 140aren inguruan. 140 hemen, ez? Orduan, pelikula txiki batentzat, begira. Azkenean, uste dut egin behar dugula nahi duguna, sortu behar dugun nahi duguna, pentsatu gabe zeintzuk izango diren zailtasunak etorriko direnak bidean, ez? Bestela, azten magar esaten, nahi dut sortu pelikula bat euskaraz, inorez doa zinemara, emakumea naiz, ez dakiz erfakin horrez, azten mazara bidean pentsatzen eta hori ez dozu egiten. Baina gero, egiten dozunean ere bai, magian zinema aretoak ez dira ate bat, baina Noraren kasuan, bigarren pelikularen kasuan, ireki ziren beste ate batzuk. Zeintzuk izan alduguz izan direla plaza berri horiek sortzen ari direnak? Begira, adibidez gauza bat polita gertatu zena pelikularekin da Frantziar estatuan, izan da lehenengo euskarazko pelikula, sartu dela ikasleen kurrikulumean. Bertan daukate programa bat, orduan izan da lehenengo pelikula ikusi ahal izan dutena Frantziar estatuan eskoletatik, ez? Eta batean hori iruditzen zait, agian hona ekarri daitekela, ez? Kurrikulumean sartzea bertoko pelikula bat. Frantziako eskoletako plaza. Ez? Eta gainera, euskera, gainera Frantzian dago oso
bueno. Eta beste plaza batzuk, guk ere jolastu genuen asko, gure amets, bagenekien egoera izango zala oso zaila, ez? Orduan, egin genuen autozinema, estreinua Euskal Herrian esan izen zinemareto batean. Joan ginen, pelikula road trip bat danez, joan ginen Getxoko autozinemara eta estreinatu genuenan, eta uste dut hori izan zala oso berezia ere bai. Eta gero egon da, eraman ninduen Nueva Yorkera ere bai, duela aste bat egon da Argentinan, unibertsitate batean, Korsikara gonbidatu gaituzte, orain. Orduan, bueno, areto horiek, zinema aretoak baino, beste bide batzuk egin beharrezkoak direla, uste duzu. Bai. Eta gero ere bai, izan da HBO-n egondan euskarazko lehenengo pelikula. Orduan, plazatxo hori ere ondo, ez? Baina, egin genuelako eta ez ginelako gelditu bidean pentsatzen zein izango zen gure plaza. Ze batzutan plaza horiek, batez ere plataformatakoak irekitzen dira eta beste batzuetan ez. Orduan ezin zara egon horretan pentsatzen. Bueno, plataformak aipatu dituzu eta plaza definizioz da, herrietan, zein hirietan, erdigunean kokatzen den espazioa, non jendea, ez, konpartitzeko biltzen dan, ez? Baina orain, ematen du ere, sormenak kontsumitzerako edo ikusterako orduan, kolektibotik pribatura pasatu garela, ez? Hau da, ez? Hori ere ekarri du, plataforma horiek edo. Hola nola bizi duzu ere, itziarzu ikusentzunezkoetan jardun duzu azken urteetan, batez ere. Seriek eta holakoetan ere sumatu duzue ezberdintasuna? Ezberdintasuna esan nahi duzu guk okupatzen dugun tokian? Karo. Bueno, ni hasi nintzen berandu xamar, 30 urterekin, eta esan behar dut badaudela aldaketatxo batzuk sensibilidadean, ez? Inguratzen gaituztenen sensibilidadean, bai gidoilariek idazten dituzten istorioetan, baita ere rodajean, baina hala ere, egunerokoan oso konstiente zara kontinuamente zu emakumezkoa zarela, aktore emakumezkoa zarela, eta esango dute simil bat igual pixka gogorra, baina gerrarako prest egon behar dozula. Osea, nunbait ez da bide samurra, eta espiritu hori eramanin behar dozu. Osea, hau da, badakigu egoera nolakoa da, ematen du beti gaudela negarrez eta nahi dugula argitxoa jarri, baina baita ere aitortu behar da egoera ona ez dela. Eta orduan nik izaten ditudan esperientzietan, lehen komentatzen genuen horratzean, ez, askotan sentitzen duzula haserre hori daukazula, haserre eta burrukatu behar hori, ez, gainean eraman behar duzula. Eta uste dut kontinuamente erakusten dela, bai historiak nola idatzita dauden, nondik datozen, nola irudikatzen gaituzten emakumeak, inkluso emakumea jartzen danean historiaren erdialdean, ze emakume mota irudikatzen dan, zenbat topikoetan oinarritutakoa, ez? Orduan, nik langile bezala eta aktore bezala, zenbatetan jaso dudan, ostras, ze pertsonaia beratxa, zenbat alderdi interesgarri eta nirekin bat egiten dutenak, esango nuke 0, 1, 2, oso gutxitan, ez? Eta gainera, orain produzitzen da askoz gehiago audiovisualean, plataformak eta plaza berri hauek, aukera hauek ematen dituzte, baina baita ere... Ekoizpenak bestelako forma batzuetan egiten dira, ez? Beste era batean, beste, esango dugu, uberizazio bat dagoela baita ere, produkzioetan, asko produzitzen da, baina ze baldintzetan, eta gero baita ere, plataforma horiek ematen duten diskurtsoa ere, da diskurtso mainstream bat, esan nahi dut. Nondik plataforma horietan erreskatatu egin behar dira errepresentatzen gaituzten produktuak, ez? Non daude? Gehienetan zabaltzen da ikuspegia da betikoa. Orduan, lanean ari garen okortan, hori denbora guztian, bizi izaten dugu, eta saiatu behar zara zure tresnekin, aldosunik eta gehien eta aldosunik eta urrunen joaten, ez? Eman dizuten pertsonaiarekin, negoziatu egin behar dozu, nik ez nuke hau esango, nik uste dut hau hobe dela
protagonista maskulinoa sartzen denean, ni harrikoa egiten egon barik, egotea liburu bat irakurtzen, esate baterako, olako detaile txikiak, baina, bueno, eta gero, alik eta urrunen eramatea hori, dignitatez agertzeko emakume bezala, baina batzutan ez da erresa. Ainhoa antzerkian diardu, azken boladan, naiz eta ikusentzunezkoetan ere ibilia zaren, eta zu, esaterako beti kontatu duzu, edo azkenengo antzeslanean txikitatik antzerkian jardu nahi zenuela, ez? Eta orain ere, plaza horretan zabiltza, nola ikusten duzu gaur eguneko plaza hori? Zidan ere, Winona Grace, bi emakumeren historia kontatzen diguzu, ez? Bai, diozu antzerkiaren plaza. Bai. Beno, pandemia osteko egoera ez da erresa izan, ze ikusleak jeitzi dira baita ere, eta hori igerri izan da, ez? Konpainiek eta igerri dute, osea, askoz utziago daudela areto guztiak, eta aldatu dela ohitura hori, ez? Osea, normalean antzerkira doazen ikusleak izaten dira pertsona nagusiagoak eta pertsona horiek beldurra sartu digutenez nik uste hor jeitxera igerri dela. Eta gero baita ere eguraldi onarekin eta adibidez udatik gatozela jendea ez doa antzokietara. Beraz, egoera ez dago bat ere ondo, ni ez naiz positiboa izango bez. Baina, hor jarraitzen dugu lanean eta ez dakit guk sagulanean ari gara, nik ezin naiz kesatu, baina egia da ez dela bide erresa, bez? Horregon bat zara borrokan, behin eta berriro. Eta sortzeko plazak dituen kezka horiek edo jeitxiera horiek edo oztopo horiek eragina dauka? Sortzerako orduan, proiektu bat aurrera eramaterako ordu horretan? Nigan erabaki dut ez duela eraginik izango. Agian... Sentitzen azpizkat zarra, ja. Baina ikasi dut asko. Azkenengo pelikularekin ikasi dut asko, eta ez bide gozo eta samurrenetik, ez? Eta orduan, nire utopia guztiak eta... horrela egiten badot, eta mendik, maitasunetik, ez dakiz zer, dana ondo joango da, eta gero ikusi nuen ez. Eta gero ere bai ikusi nuen, ez zirela plaza batzuk ireki, edo laguntza batzuk, edo dana dalakoa, baina beste batzuk bai. Eta beste horiek ziren espero ez nituen batzuk, ez? Orduan, hori bizita gero, karo, zen momentuan pentsatzen nuen, hau ez bada gertatzen, txartu, ez? Da gero gertatu ziren beste gauza batzuk, eta ni, sorpresa, ez? Eta orduan orain erabaki dut, helburua dela egunerokoan pozik egotea lanean, eta hartu dut energia asko orain egin dudan proiektu batekin, Itziar egon zen sortu genuen gure plazatxoa, etxe batean, niri asko gustatzen zait aktoreak zuzentzea. Eta tailer bat izan zen, eta batean sentitu nuen askatasun hori izateko nik nahi nuena, beraiek ere izateko lekua aktore bezala egoteko nahi zuten lekuan, denak ginen emakumeak, euskaraz egin genuen, Eta ez egon helbururik ez ezer, baina azkenan bai uste dut bazela gauza bat helburua niretzat bazegoen, zen batez ere konfiantza hori hartzea aukeratutako bidea ona zela, ez? Eta orduen, konpartitu nuenean eta ongilenean beste 8 emakume esaten nuen, ostras, bale, hau da, eta gaude, ez? Eta orain ez dut pentsatzen plazan, pentsatzen dut nola lortuko dudan prozesuan eta nola lortuko dudan nire prozesuetan nire tokian dauden beste emakume batzuekin lan egitea, ez? Bai aktorekin, talde teknikoarekin, ez emakume izateak jartzen zaitu hor, ez? Ez da gogoeta bat, da kontzientzia maila bat, gauzak aldatzeko nahi bat, baina ez haserretik, ez? Ni ere egonaz denbora asko Itziarrek esaten duen bezala. Gerrara eta haserre eta ja
behintzat hori nahi dut kendu, eta bai, eta plazak, honekin ekarri dut holan, egin genuen tailera eta grabatu genuen, ez? Eta orduan egon gara zerbait montatzen, baina, eta bagabiltza hor montatzen, ez dugu amaitu nino. Eta oso politadaz ez nago pentsatzen non estreinatuko da, ez? Estreinatuko, zinemen bidaliko dut, ez dakit nora, ez dakit, azke bardin zait, Bai. ez? Orduan nahi dudana... Iritsiko da plaza bat, ez? Orain da prozesuan... Eta agian ez dago ez Agian ez. proiekturik ez plazarik, ez? Baina garrantzitsuena da hori gertatu dala, ez? Orduan, bueno, ez dakitan pizkat ikusita plazetara heltzeko dagoen zailtasuna egiten duzuzuk zure erara, ez dakit orzuma dagoen autotrampatik. Baina, bueno, ni oso ondo nago, trampa horretan. Oso gustora. Askotan entzun izan dugu, emakumeek sostengatzen dituztela hainbat proiektu, ez? Proiektu handiagoetan, ez dakit, ze iritzi daukazuen horren inguruan, sorkuntzan ere, beste proiektu handiagoa batzuetan egon zareten nean, hori ez, hori sentitu duzuen. Ze zentzutan esan nahi duzu? Talde handietan, sorkuntza talde handietan, emakumeek, nahiz eta errekonozimendu ez eukin, sostengatu egiten dutela proiektuek sormen prozesu horietan. Osea, emakume asko daudela proiektuak sostengatzen. Hori da, bai. Eta hori ez dela hainbeste ikusten. Igual ez da ikusten. Esan daiteke, bai. Eske... Ja, esaten duzun hori, bai, nik aktore bezala bai bizi izan dut, askotan sentitzen duzula emakumezko pertsonaiei ematen zaien tokia, askotan dala gizonezkoek distira hartzeko sostengu hori, ez? Esate baterako, gure lanean hori askotan gertatzen da. Nik azkenengo proiektuetako batean gogoratzen dut, lehenengo bertsioa Gidoiaren bidali zidatena, egoazan hainbat protagonista, eta emakumezko bat nintzelani, zala inspektorea, polizia inspektorea, bera bakarrik azaltzen zen. Eta berak zeukan, trama bat, eta lerro bat, eta kontraposizio bat, beste protagonista batzuekin, eta batean, urrengo bertsio batean, emakumezko horren onduan, bazegoen beste gizon bat. Orduan, eta bestelako emakumezko nire beste lankideek konturatzen zara nola doden baita ere sostengatzen, askotan gizonezkoek behar duten distira hori hartzeko, eta injustua da, baina gu beti bilatzen dugu gure modua hortik ere bai, guk ere gure aurrea hartzeko eta gure tokia hartzeko. Baina bai, ulertzen dut esaten duzuna, nik maila horretan bai somatzen dut. Agian hitz egiten duen proiektuak dira ikusentzunezko proiektu handiak antzerkian, baita ere kolektiboa den heinean eta txikiagoan ere egin daitekela, azkenean aukera gehiago dituzu sortzeko, beste parametro batzuetan jartzen garelako, sormen prozesuan ere. Bai, izan daiteke. Eta egin dezakezu agian, gauza txikiago bat ere, zure... Bai, klaro, depende, baina guri adibidez gertatu zaigo Winona eta Graceekin, guk hori egin nahi genuen, baina ez genuen egiten. Emakume bezala, emakume gazte bezala, ez ginen hori egitera ausartzen. Eta etorri behar izan zen... Zer behar izan zenuten sortzeko? Ales etorri zen, Ales Gerediaga, asko maite du bala, baina bera etorri behar izan zen guri esatera. Zuekin lan egin nahi dut eta berak altzatu du proiektua, hiruron artean altzatu dugu, baina berak lagundu du. Orduan sinistara zenuten egin zenutela? Ales etorri zenean, nahi dut. Bai, berak jarri zuelako alde praktiko hori, nik badakitzelan eskatu diru laguntzak, nik badakitzelan egiten den hau, eta ez dakizer, eta gure ideia, gure ideia egin genuen, baina bere ekoizpenarekin nola baitez, gero berak ere ideian parte hartu izan du. Baina, hausnartzekoa da hori ere, osea, gizonezko bat etorri behar dela proiektua aurrera eramateko. Horri buruz hitz egingo dugu gero arratzaldean ere, zazpiterdietan egingo dugu work in progressa hori, eta horri buruz izango da, oso interesgarria iruditzen zait. Askotan galtu izan diogu gure buruari, segatik ez dugu egiten, segatik ez gara ausartzen hori egitera. Ez da kasualitatea, ez? Ez, noski ez dala kasualitatea. Osea, da dauzkagun muga guztiak, hor barruan, eta deskubritzen joan bergarenak, eta apurtzen, eta, Larak esan kontatu duen prozesuaren inguruan,
baita ere gaineratu nahi nuen oso importantea dela hori, dauzkagun orain keja edo, egoera hauek ez, gainditzeko ze beharrezkoa dan kontzientzia hau hartzea eta topatzea olako entorno, gaurko moduko gune hau edo Lararekin jorratu genuen tailer hori ez, non konfiantza, norberaren gaineko konfiantza, ingurukoen babesa sentitzea, guk geu sinisteko aldugula, noski aldugula. Eta egongo direla mugak, eta kanpotik etorriko dira mugak, eta trabak, eta dana alakoa. Baina guk aldugu, eta hori sinestu behar dugu. Eta olako guneetan sortzen da indar hori ez, nik uste dut oso beharrezkoak direla, eta plaza horiek niretzako sakratuak izan beharko lirateke. Tailer horretan antolatu genuen eta zan euskaraz hitz egiten duten emakumezko aktorentzako. Eta zeuden 7 plaza. Apuntatu ziren 80, ez? Eta alde batetik egon nintzen oso unkituta, baina ere bai triste esaten nuen. Ze behar dagoen egoteko, elkarrekin egoteko, ez? Bai. Hasi berriak, 80 urteko emakume aktoreak, danetarik aurkeztu zen, ez? Da esaten nuen, ze ondo, sortu dugula zerbait, eta erakarri dituela inbeste emakume, baina ze tristea ere bai, ez? Egotea horrelako beharra, ez? Eta ez egotea horrelako 10 espazio, eta, ez dakit. Ez da kasualitatea, baina gehitu nahiko nuke Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak ere aurten lehenengoz egin dituela garaionen topaketa, emakumezko aktoreen topaketa, Euskal Herriko topaketak, ez? Asteburu bat, ez? Beraz, ja, esaten ari gara, gertakari batzuk, ez? Foro hau bezala dagoela, aipatu duzun hori, ez? Badagoela behar bat, ez? Kontatzen ari garen lehen arira, behar bat, gutxienez berba egiteko, elkartzeko, konpartitzeko, sormen prozesuei bestelako begirada bat emateko. Baina nik esango nuke, eman behar dugula ja urrengo pauso bat, dala, ez, gureak zuen berezitasuna ez da, hitz egin genuen pizkat, baina ja lehenengo gunean etorri ziren denak, eta benga, guazen, ja, antzesten guazen zerbait egiten, ez? Egitera. Ez, eta uste dut egin behar dugula, ez? Horrela kentzen dotzegu beldurra, ez? Han sortu genituen, ez dakit, baina agian 32 sekuentzia, historia desberdin, eta esaten nien, benga, deko zuez 5 minutu, prestatzeko 10 minutu barru egongo gara grabatzen, aukeratu lekua, eta sortzen zuten historia bat. Superinteresgarria, ez? Eta azkenean, direz, niretzat ere lagungarria da, ez? Pelikula bat egiten igual zaude, 6 urte, eta ikusten duzu, hemen minututan, ez? Pizkat, jartzeko balantzan zer dan, ez? Eta uste dut, hitz egitea dagoela ondo, baina batez ere, egin, ez? Hor bai, lortzen duzu erramintak, indarra hartzeko, gero sortzeko, erabakiak hartzeko, ez? Ze ikusten dozu zugan, ez? Badaukazula gaitasun hori, ez? Gaitasuna zu eta taldeak. Eta taldeak, hori da, bai. Eta badagozela bai egiteko modu asko, eta horiek ere deskubritu behar direla, ze eredua maskulinoa da, egiteko modua maskulinoa da. Orduan, askotan ari gara, nik nire buruarekin ere, hori kopiatzen nahi barik, ze hori izan da gure referentea. Edo hori kasi dugu ere, ez? Hori da, baina nik uste hor dagoela bai deskubritzeko asko, ez? Egiteko modu ezberdinak. Carla Simonek esaten zuen artikulo bat, no? Las mujeres nos permitimos más dirigir desde la duda, adibidez, no? Eta gizonezkoen eredua ez da hori izan, ez? Nik gauzak argi izan behar ditut, zuzendari moduan, zuzentzeko. Zergatik, agian, ez? Ez dituzu hain argi izan behar, ez? Eta modu horiek nik uste, gitxinaka, konkistatzen joan behar garela, modu berri horiek eta deskubritzen. Ze hori izango da bai aldaketa, ze hasten bagara, espazioak okupatzen, baina modu berean, orduan ez dago aldaketarik. Emakume sortzaile euskaldunak gara protagonista edo gaurkoan, eta Eneritz Artetzeren karambola hirukoitza ere ekarri nahiko nuke ona, berak liburuan, liburu bat da, Eneritz Artetzena, gomendatzen dizuedana, aipatzen du emakume sortzaile euskaldunok 3 baldintza erabakigarri jasan behar izaten ditugula. Lehenik, emakume bezala sailkatuak izatea, ez? Gure sortzaile ibilbidean, ez? Horrek erabat baldintzatzen du, horrela sentitzen duzue? Bai. Ez dakit,
nik egin nuen nire lehenengo pelikula nahiko gazte, baina orduan ere baneukan horrelako intuizio bat ezela agian erraza izango. Gero, ja, nengoen grabaketan pasatzen, baina hau zergatik gertatzen da. Zergatik daude jarrera hauek eta zergatik ez dut ulertzen. Eta ulertu nuen egina ala, ez? Denborari. Bai, eta prozesuan bertan, ez? Esaten nuen zergatik dago jokabidea, eta, ez? Eta gero, eta esango nuke nire kasuan adibidez, hor kapak ez, emakumea, sortzailea eta gero euskararena lehen komentatu dugu ez. Adibidez nik uste dut nire lehenengo pelikula, zen nik gidoia idatzita neukan euskaraz, Un otoño sin Berlinena. Bai, baina gero... Zuzendu nuen gazteleraz. Gazteleraz, bai. Eta da... Erabaki hori... Erabaki hori da, banekielako ze zaila izango zen emakume sortzaile zinemagile izateri gehitzea euskararen beste... Karambola, hori da, deituko diogu karambola. Eta behar izan nituen urteak erabakitzeko nora euskaraz egitea. Eta esan nuen, baina ja, beste leku batean, ez dakiz zer, super erraza izango da, nire bigarren pelikula, lehengoa, oso ondo joan zan. Eta izan zen, eta nuen, eskerrak nagusiagoan azela, triple karambola hau gainditzeko, izan da prozesu bat. Eta orduan uste dut, eta orain gero, egon nintzen, gogoratzen az Loreari, esan niola, 3. pelikula, igual ez nuela euskaraz egingo. Eta geratu zitzaiola aurpegi bat, horrela, gogoratzen dut elkarrizketa hori asko, eta asko pentsatu dut elkarrizketa horretan. Zergatik ez, prozesua izan zalako oso zaila. Orain erabaki dut 3. pelikula izango dela euskeraz Lorea. Eta izan da gogoeta bat, joan dana harago, eta azkenean pentsatzen nuen, nire burua sortzaile bezala, ez? Zer eskainiko diot munduari. Zer daukat nik, ez daukatena beste zuzendari batzuk, ez? Eta azkenean esan nuen, badaukat euskara, ez? Eta ulertu nuenean hori, azkenean kendu dizkiot beldur asko, plazei, eta gauz askori zenago oso larrituta euskararen egoeran gatik. Eta uste dut... Ez da harritzekoa. Bai, baina lehen nengoen agian berdintasunaren borroka horretan, ez? Eta esaten nuen gau da nire bataia, eta batean ustartu dituanean bi bataiak esan du, baina zer egingo dugu, ez? Osea, eske... Eta ordean esan dut, jarraituko dut, ez? Euskera sortzen, batez ere hori dalako, ez? Beste emakume zuzendari batek egin ezin duena estatu mailan adibidez, ez? Eta plazak joango dira gian txikitzen edo, baina gero uste dut denborarekin eta aukera badaukat pelikula gehiago egiteko izango dela garrantzitsuagoa, ez? Uste dut baietz, ez? Baina bada gauza batzuk onartu behar dozuz bere ondorio eta eragin guztiekin. Eta zenbat eta lehena onartu, karambola horei asko sobeto. Eramango dituzu, ez? Bai, ez badozu aurre ikusten, ematen dutzue. Ez que nahi imaginatzen, bilarreko bolak buruan joteko. Liburaren portada hola da, Bai, Bueno, ala ere kontatzen diguzuna gaitik, zuk dagoeneko prozesu bat bizi izan duzu, ez? Bi pelikuletatik zatoz, ez? Zinema egitea ere ez da antzeslan bat egitea bezala, ez? Dinot, prozesu laburragoa izan daitekela, ez? Garestiagoa ere bada ekoizpena, ez? Eta proiektu horiek denboran asko luzatzen dira, horregaitik ere sortzaileak oso argi eduki behar duzu, ez? Aspektu asko. Bai, eta da hori gainera, Ainoak esan duenan, egiteko moduak, zineman, antzerkian badira maskulina, zinemaia da. Suposatzen dut, naiz eta azken urteetan esan dezakegun, zinema munduan emakume gehiagoren izenak eta gertzen zaizkigun, hori iaia anekdota bat da, ez? Anekdota bat da oraindik, egia da, gero bai sari gehiago jasotzen dituzte, ikusgarritasun gehiago dagoela esan aldugu, igual. Bai, eta ekonomikoki askoz interesgarriagoa da, ekoizle guztientzat, emakumeak ekoiztea, segure proiektuak oraingoz dira, ez dut ulertzen nola ez duten ikusten. Dinero. Sarietan, bai zinemaldian, ja, 2 urte segituan emakumei sari garrantzitsuenak, ez bakarrik Carla Simonena, da
film laburretan ere bai, gertatzen. Bueno, Zinebiko palmaresa ez dakit ikusi dozuen, baina batean neska, mutila, neska, mutila, osea, esaten dut, bagaude, eta bagaude leku honetan, eta orduan, bueno, bai, anekdotikoa da, zoritzarrez. Baina, errentabilitate aldetik egon beharko lirateke begiratzen, ze bai prestigio aldetik eta orain. Azkenean, zer gertatzen da, daude, zinema egiten duten euneko 75 dira gizonak, eta euneko 25 emakumeak. Zuzendaritza atalean, adibidez, ez? Zuzendari gisa. Orduan, 75 horretan, sartzen dira zuzendari gizon superonak, erdi kilikolo egiten dutenak, eta egiten dutenak kaka. Eta euneko 25ean, bakarrik dago aukera sartzeko, bazara, oso ona, badaukazu gainera indarrazko, borrokatzen zara, baina zara borrokan nintzen, ez? Eta orduan daude honenak, orduan noski heltzen garen horiek basariak, ez dakiz zer, jaro, zuk egin dozun bidea horra heltzeko, oso gogorra izan da, baina egingo balitz, euneko 50 okupatu, zinemagintza osoak irabaziko luke. Ze, kanpora irtengo direnak ez dira izango gizon superonak. Irtengo dira gizon kaskarrenak, kaka hori irtengo da. Ez benetan da, holan da, ez? Eta estatu batzuetan egin dute, Suedian egin zuten apostu hori. Etorri zen ministra bat kulturara, eta esan zuen, jarriko dute zinema suediarrat hemen goian. Eta zer egin zuen emakumeak bultzatu. Eta 3 urtetan, zeuden, aurreko 20 urtetan egon ezinen jaialdi guztietan, eta bapatean emakumeak hartu zutelako espazio hori gizon esainonena zinema guztiak egin zuen gora. Eta hemen daukagu aukera hori Euskadin, A ber, ez garela joan behar ez estatura ez inora, ez? Bai. Baina oraindik jendeak uste du kontrakoa, ez? Osea, refortzu positibo hori ez dela ona, osea, jendeak hori uste du, ondinoko. Karo, ez dutelako nahi galdu beraien lekua. Karo, horri pintzen diren, arrotzen direnak eta, daudenean edo kuotak edo ez dakiz zer, nortzuk dira. Ez dira talentua duten gizonak. Noski, beraien tokia seguru ikusten dutenak, ez? Dira besteak. Ikusten direnak, mediokridadearen zera hortan daudenak. Eta guk ez daukagu eskubiderik mediokridadera. Ez daukagu eskubiderik gauzak gaizki egiteko, ez? Osea, guk egin behar dugu dana superondo. Eta destakatu behar dugu, eta izan behar gara perfektak, eta ez gara gehiago kexatu behar, eta gainera burruka egin behar dugu, eta ez daukagu aukera hori non, ari garen ikasten, gauzak txartu egiten ditugu, baina aitortzen gaituzte, ez? Eta gizonezko asko mundu hortan bizi dira, jakin gabe mundu hortan bizi direla. Eta daude kontra. Bai, berdintasuna helduko zala, kaka egiten duen emakume batek zuzentzera heltzen denean, ez? Hor egongo litzateke berdintasuna. Zineman zentratu gara asko, baina haien antzerkian ekoizpena eta sormen prozesuak ezberdinak dira, eta aukera gehiago dago? Aukera gehiago? Ez nuk esango, ez dakit. Aukera badago, eta zuk esan duz, mila modu daude, ez egiteko 1000 modu daude. Depende nora heldu nahi duzun, baina ez nuke esango aukera askorik daudenik bez. Badagoz aukerak eta adibidez gazteentzako eta ez dakit buratzen zait, Belloon 6 adibidez emate izkigute aukerak ez, gazte konpainietan eta horrelakoetan, baina gero berez nik uste kriston borroka dela ere honetaz bizirautea, antzerkitik bizirautea oso zaila da. Eta gauza bat aktore izatea, baina zuzendari edo gidoilari edo dramaturgo eta hor, ja ere gabezia bat ikusten dugu. Oso zaila da ere, nik uste zuzendaria izateko ekoizle izan behar zarela ere, eta zure konpainia propioa auki, eta horrekin lan egin, ez da bakarrik zuzendaria izatea eta listo hori oso zaila da. Nik uste horretarako zure konpainia propioa izan behar duzula eta kriston lana egin. Eta 1000 gauza egin aldi berean, aktore bezala, zuri ere gertatuko zaiz, bakarrik aktore izatea, baizita sortzaile izatea ere, ez bizirauteko zebestela.
Bai. Kalanbora hirukoitzan, bigarrena zen kultur langile gisa aritzeaz, hizkuntza gutxitu batean, emakume izate edo izendatzea, eta, bueno, bai, bigarrena da kultur langile gisa aritzeak gaur egun oraindik ere bigarren mailako langilea izatea suposatzen du. Bai, bitu, nik pena handia dekot azken aldian ikusten dut aslako lagunak, ez? Eta ikusten dut egiten dabiltzan proiektuak eta esaten dira, joe, ze ondo, ez? Ba, zaude ja hor, ez? Eta esaten diate, honek ez dozko emoten jateko, ez? Daude sortzen proiektuak egiten dute hainbeste lan, askotan asteburuak, osea ez dira gelditzen, ez? Eta ez du ematen, ez? Eta zinemagintzan badauka zerikusi asko sortze prozesuen hasiera horrekin, dagoela guztiz, ematen du, zaude 2 urte, claro, pelikula bat egiteko, 2 urte zaude dirua eskatzen eta gidoiarekin, ez? Eta hor, badaukazu sortea, agian Eusko Jaurlaritzatik, 13.000 euro, esango doztezu. Badaukazu sortea, ze bestela zero, ez? Edo oso diru gitzi lortzen dozu aukera gitzi 2 urte horietarako, ez? Eta orduan, klaro, behin egiten dozu pelikula bat. Eta zen dozu, venga, bai, gaztea naiz, ez dakiz zer, venga, animo. Urrengoan ere bai, ala, ez, eta ja, 3. esaten dozu. Gainera gero dago beste gauzat, gaztetasunaren oso ondo, lehenengo pelikula eta bigarren pelikula egiten hor daude beti laguntzak, ez, emakumei, ez dakiz zer, eta lehenengo eta bigarren pelikula. Eta ni orain, 3. egiten, eta ez da izango lehenengo eta bigarren egin ditudalako errezagoa, ez, segaltzen ditut, ja, ez naiz berria. Eta orduan, eta hor dago beste utzune bat, ez? Orduan, bueno, ez dut erantzuten zuen galdera, baina, bueno, nastunaz. Baina, karambolaren barruan... Bai, kulturlangilea izatea ere. Kulturlangilea izatearen ez hasieran badaude gauzak bultzatzeko, ez? Venga, animatu zaitez mundu honetan sartzen. Eta gero ja zaudenean sartuta... Bizirauteko? Bizirauten, txarto bizirauten, laguntza horiek zentuz nahi sartzeko desagertzen dira, eta orduan ja zaude, esate, baina hau zer da, ez? Eta nik uste zinemagintzan profesionalizatuko balitz proiektuen sorkuntza, ez orain egiterakoan pelikula da, ja, ekoizpenera heltzen bazara horrekin ordaintzen duzu sortze prozesu guztia, ez? Baina hori askotan ez da gertatzen, ez? Orduan, hori profesionalizatu behar dugu. Eta da gauza serio bat, ze bestela, batez ere emakumeon kasuan, hor da galtzen gaituztenean. Ze zin zara egona zara igual bizitzan behin, baina gero esaten dut zuenean, ez idatzi behar duzu gidoi bat, laguntza gabe, ez dakiz zer, ez dut zu emon hau, ez dut zu emon bestea, eta esaten duzu, zer egingo dut? Ze zaude oso bakarrik, ez? Orduan, nik uste hor badagoela gauza dala, hau bada lana, ez? Ez da, nik askotan entzun dut, baina zuk aukeratu duzu lanbide hori. Eta ni, bueno, ez, eta adibidez Frantziar estatuan badaude, sortzen zauden bitartean, daukazuz denbora batzuk, gero daukazu paro moduko bat, orduan emoten dotzu idazteko eta ez egoteko, eta hemen ez dago ezer, orduan prekarizazio horrek fase horretan egiten du emakumeak zinemagintzan behintzat lana ustea. Eta horregatik zifrak dira oso tristeak, ze emakumen euneko... Zenbakiak izaten dira oso desoladoreak, ez? Emakume zuzendarien euneko 85 bakarrik egiten du pelikula bat. Tela marinera, nik egin dut ja supererrekorra. Zenbakiak apurtzen ari zara. Nila jubilatu naiteke, baina hori da, zergatik ez dut egiten bigarrena. Zer gertatzen da hor, eta nik uste... Hemen hurbilean behintzat dela hordek daukasuna, pelikula batetik bestera dagoen utzune horretan, hor dagoela desertu bat, eta ez dagoela nondik. Osea, bai, egiten dozuz beste lan batzuk, ez? Bai. Aktore moduan ere, kulturlangilea izatea ere... Bai, improvisazioan bizi zara, hori horrela da. Orduan aprobetxatu behar dituzu datozen proiektuak,
daukazu baita ere sentsazio bat, Bainoak esan duena, ez? Edo bilatzen dituzu beste iturri batzuk, baita ere zeure burua asetzeko, ez? Bestela, beti zaude beste batzuen historiak kontatzen. Claro. Zeure Datorren ari baietz esaten, ez? Baina batzuetan, bueno, zaude horren pentsu, ez? Bizi ahal izateko, eta egia da, bueno, ohitutzen garela, ez? Ni ja incertidumbre hortan bizitzen ohitu naiz, eta ni konsideratzen naiz privilegiatu hutsa naizela, normalean proiektuak izan ditudalako. Ez dudalako eman urtebete terdi tetxura begira. Osea, horrek izan behar du, bueno, batez ere, ez dakit, hor bilatu behar dituzulako beste rekurtso batzuk, izan aldituzula edo ez. Antzeslan bat sortzea ez dago denen esku ere. Orduan, bueno, zeure burua gehiago ikusten baldin baduzu, interprete moduan, edo aktore moduan, gisa bakarrik. Oso salduta zaude, ez? Zentzu hortan, orduan, karo. Eta egia da, beste erabateko bizitza bat eramatera mentalizatu behar duzula, ez? Ez zaudela norman, inundik inora. Eta ez da non bizizaren, nola bizizaren, nola bizi dituzun zure bikoteak, zure unetorriak, osea, dana, ez? Danean dana hartzen du, zure aukerak eta horrek, aukera delako, ez? Baina, bueno. Bai, nik askotan pentsatzen dut, zelan egon, 10 urte barru, eukiko dut, hori estabilidade gehiago eukiko dut, baina, hau ikusita ez dut uste, osea, agian bai, baina beti izango gara apur bat ez dutasun horretan, ez? Osea, ez dakizula zer datorren, ez dakizu 3 hilabete barru lan aukiko duzun edo ez, edo 1000 gauza egiten aldi berean, bueno, gozatzen dituzula baita ere, baina, bai, lehen esan dudana, osea, nire askotan esaten, aktorea eta 1000 gauza gehiago, osea, eski egin behar ditut 1000 gauza gehiago, idatzi eta ez duzu zertan ondo idatzi behar, gainera. Claro. Baina, eski, askotan, hori, osea, niri hori bakarrik ateatzen zaite, osea, idaztearen edo zuzentziaren, baina ez da holan izan behar, ez? Eta zuk esan duzuna, Frantzian adibidez badago, bai, aktoreontzako paro moduko bat lanen bitartean, ordaintzen dizute. Eta Irlandan ere uste dut jarri dutela. Baina hemen, ez, inork ez gaitu babesten, klaro. Etorkizunera begira, nahiko eskorra izan da kontatu dituzuen gauza asko. Baina, bueno, era positibo batera joango gara edo. Nola nahiko zen nukete kontuak aldatzen joatea. Zerreztasun gehiago izateko edo, agian gizarteak aldatu beharko luke gauza asko, ez? Ez bakarrik... Azkenean ematen du hau ikusten ari dena, entzuten ari dena, eta, bueno, ni zinemara desapuntatzen naiz, ez desapuntatu inoz. Ez dut nahi izan, ez? Ez, batez ere gazteak badaude, ez. Etorri zinemara, ze horrela errazago izango da guztiontzat. Zenbat eta gehiago izan, bakoitzak egin behar du gutxiago, ez? Ni sentitzen naiz, zuzendari bezala nagoela pizkat garai batean azera palanka. Ni eta ni gorputza, eta ni pelikulak. Ze ez gaude nire generazioko emakumeak oraingoz ez daude zinema egiten. Helduko dira, nik uste helduko direla, nire adinekoak orain hasiko dira batzuk, ez? Hasi dira ja, hemen inguruan pelikulak egiten, baina ni nago oso bakarrik. Ez daukat, baditut gizonak nire hamarkadakoak eta, bueno, esaten, bai, baina ez da berdina, ez? Nik nahi ditu ja, emakumeak. Eta gero polita da ikustea gazteak, baina benetan nahi ditut nire kintakoak, ez? Lantaldeetan, zuzendarietako izlea zarelako, baina lantaldeetan pelikula baten jende askok parte hartzen du, hori nolakoa izaten da ere, emakume gehiago, gizon... Ba hori. Antzerkian ere badira lanpostu batzuk oso maskulinoak izan direla betidanik, argiztatzaileak eta abarreta, baina hori ere aldatzen ari da, ez? Bai, apurka, baina beti gertatzen da, ez? Jantzietan edo olakoetan emakumeak edo... Bai. Dire foto, ez dakiz horietan gizonezkoak, eta antzerkian berdin, osea, teknikari gehienak gizonezkoak izaten jarraitzen dute. Bai, zineman, bueno, eta hemen, eta hori da garrantzitsuena, ez? Nork aukeratzen dituen lantaldeak, orduan. Koizpen taldean badaude gizonak, gizonek egiten dituzte batez besteko taldetan 175 gizonak, 125 emakumeak. Eta talde horietan badaude emakumeak,
ia beti modu naturalean dago 50-50, edo batzuetan aldatzen da beste aldera. Baina da, gehiago egiteko kontra ereduari, ez? Adibidez, eta horrek dauka zerikusi guztia zinema egiteko moduekin, ez? Zergatik gizonek aukeratzen dituzte gizonak? Ez gaituztelako ikusten, ez daukatelako konfiantza gugan, zergatik emakumeak aukeratzen dituzte emakumeak? Konfiantza daukagulako, gu gara, ez? Ordan ez da bestea, ez? Eta hori da pizkat, nik etorkizunera begira, eta pizkat positiboan pentsatuta, beharko nuke nik uste gizarteak eman duen aldaketa erakundeetan gertatzea. Uste dut gizartea eta sortzaiengan eraldaketa bat ematen ari da. Eta feminismoa badagoela jaleku batean, eta erakundeak batez ere diru laguntzak ematen dituztenak zinema egiteko direla oso garrantzitsuak, eta zoritzarrez guztiz beharrezkoak oraingoz, ez daude hor. Egiten dute gizarteak eskatzen duen hori, baina berandu eta behartuta bezala. Ez dute ulertzen zergatik ari den gizartea aldatzen, zergatik emakumeak ari garen espazioa eskatzen, ez? Eta nik hori uste dut dela lehengo eskatuko nuken miraritxoa. Eta gero bitartean, ez dakit, zarea, tokiak egoteko ez izatea, beste gauza bultzatzen dutena da, gure artean, emakumeon artean, txarto konpontzea, ez? Eta berari ez dakiz zer, eta ez. Eta trampa horretan ez erortzea eta elkar partekatzea bizi ditugun egoerak, ez? Nik uste hor egiten garela asko zindartsuagoak, ez? Dakigunean batak zerbitz esan duen, besteak zerbitza izan duen, eta bidean esango nuke hori. Emakume gaztei esango nieke gainetik etorri gauden noi guk bizi, hor bai, sortu behar ditugu sareak, guk bizi izan dakoa, ez izateko beraiek bizi izango dutena enberdina, ez? Bai, hori da, aldaketa bat emateko, hori da, karambola jo badigu 3 aldiz hemen, beraiei behintzen jotzeko besoan. Bi gutxien, ez? Izan daitela bidea gero eta errazagoa, ez? Partakatzea gure esperientziak eta esatea, kontuz honekin, ez? Edo nekin, ez? Eta, baina, nik badukat itxaropena, gertatzen ari da iraultza, nahi gabe ere, gero dago, esaten da, magia poetikoa, zela esaten da? Justizia poetikoa. Justizia poetikoa asko ikusten nabil, bai. Ez esaten dozu, eze bidea izan den emakume horren, ezagutu agian, emakume batek izan duen bide gogorra bere pelikula aurrera ateratzeko, eta gero ikusi hor, sariak irabazten. Eta bestearen atzetik, ez? Eta esatea, bueno, azkenean, guazen sariak lortzen, ze horrek emango dutza aukera egiteko beste pelikula bat, eta ja aldatuko dozu bidea, ez? Orduan, nik uste, bueno, eta ninago oso unkituta, ez? Ikusten dut zen film laburrekin, pelikula luzeekin, uste dut emakumeak. Kalitatean ez gara sartu, baina egia da beste historio batzuk eta kontatzeko beste ira batzuk ekarri ditu, etortzen ari direla, ez? Aspaldi baina. Bai, ez, eta hurbil, nik oin zinemen ikusi dut film laburra asko, eta esan du, bueno, ondo goaz, ez? Eta bagabiltza hori, nahi dotaz ikusi, pelikula luzeak egiten, eta hori, baina uste dut badaudela, eta batez ere, gero beste gogo eta bat da, ausardiarena, ez? Zergatik ezineten zuek ausartu zuen antzez dana egiten, ez? Uste dut horre ere badaukagula, eta hori egin behar dugula beste leku batzuetatik ere, ze hori bada zailena, ez? Ez eta, ekoiztetxe bat egingo dut, pelikula bat egingo dut, ez? Eta hor, ez bazaude babestuta eta ez badaukazu konfiantza zugan. Indartuta ere, bai. Bai, ze zineman lagun batek esaten zidan, berak egin zuen film labur bat, eta ez du lortu pelikula luza bat egitea, eta esaten du. Ez daukazuena zuzendariak egiten dituzuna pelikula luze bat baino gehiago, ez da, ez zuen hitz egiten talentoan, baina da, zaretara gogorrak, eta zoaztela aurrera. Eta hori bada gauza bat, emakume hori ez digutena erakutsi. Venga, tan, eta jazta, ez? Eta egon hor, ez?
ai, ez dakizera, hau da politagoa, egin txikitzoa, egin ez dakizera, eta zinema egiteko egon behar zara, beti hor bidean, ez? Eta orduan, emakume gazteei, hasi txikitik, eta egin zuen erara, eta gian ez dozue bizi izan beharko, nik bizi izan dudan bezala, nik nire lehenengo pelikula egin nuen, pelikulak egitea suposatzen zen modu horretan. Ez eukala zer ikusirik nirekin, ez? Zala, modu industrialean, eta oso modu maskulinoan, eta hor aurkitu nintzen, eta zaren, honek ez dauka, ez? Baina, orain ikusten nabil emakume gazteagoak hasi direla beraien film luzeak egiten, baina ja ez dutela pasatu prozesu hori. Ja, badaztela bere egiteko moduarekin. Eta hori da... Maravilloso. Bai, hori ja da kapitulo bat, pantalla bat. Pantalla bat aurrerago. Pantalla bat aurrerago, ez? Eta hori bai esango nieke. Izateko konfiantza asko beraien egiteko moduan, ze zinema da oso askea eta dauden milioi bat modu, orduan bakoitzak aurkitzeko bere bidea, bere modua, eta izateko bildurrik. Azketan hori plazarena geratu nahi zor pentsatzen. Pasaudete pentsatzen plazara helduko garen, egongo tedan plaza, eta nik uste ez dala modu... Sortzeko askeagoa izan behar da. Bai, sortzeko prozesuan hain izango da zaila bidea, benetan ez bada irtetzen oso barrutik, eta defendatzeko erraza izango den leku batetik, ez dozu defendatuko. Eta gero plaza hori agertuko da, edo ez. Edo ez. Naiz eta, ez, hasieran tikasi pentsatzen plaza horretan, ez? Orduan plazarena ondo, baina ezin da izan hasierako helburua. Zer gero ez bada gertatzen. Zuek nola ikusten duzu, Etorkizuna, nik itxaro pentsu ere, bai, nik uste dut aldaketa sortzen ari dela gizartean oso nabarmena dela, orain dela 10 urte entzuten ziren diskurtsoak eta orain entzuten direnak erabat desberdinak direla, eta hori falta dela, horrek isla bat eukitzea, bai nola laguntzen gaituzten, eta baita ere guk geure burua nola ikusten dugun eta nola proiektatzen dugun, ez? Osea, eta nik uste dut ugarituko direla emakumezkoen ahotsak, ugarituko direla emakumezkoek kontatzeko dituzten modu desberdinak, eta historiak ez bakarrik aktore lanetan, ez? Ez bakarrik. Sormen prozesu guztian. Noski, aktore gaudenok zain, historia hoien zain gaudenok ere, ez? Deseatzen gaude olako gauzak eskuartean izateko, kontatu ahal izateko, gure bitartez. Nik izan ditudan esperientzia bakarrak emakumezko taldeekin, bat izan zen Lararen tailerrean, beste bat erlauntza bai antzeslanean, bai pelian, baita izan zala proiektu bat oso komunitatean sortutakoa, eta zoragarriak izan ziren. Eta hor bai jartzen zara beste esperientzia batzuk ematen dizkizu, ez? Eta nik uste dut, hori nola gero ze diskurtso ematen dugun, ze azkenean egiten dugun lana da bestek jasotzeko ere, bai, orduan baita ere erantzukizun bat daukagu, ez? Eta ni oso itxaron betxu nago, bai, hori gorantza da, seguru. Ainoa? Ni ere, bestela ez ginen hemen egongo. Hemen egongo, bai, klaro, posible da, aukerak badauz, ez da bide erresa, baina badagoz. Eta gero nik esango nuke bai, gure artean laguntza, ez? Baldin badakizu emakume batek zuzendutako peli bat dagoela, horretara joatea, edo gure artean emakume zuzendari bat baldin badago askotan gertatzen da, jendea ez dagoela ainadi hitz egiten duenean, zuk errefortzu hori egitea, hor egotea. Nik uste horrek asko lagundu dezakela, gure arteko sororitate horrek asko lagundu dezakela. Hori dela bidea ere. Ze arazoak hor egongo dira, baina gure artean adi egon behar garela. Kultur langilea izatea ja gatazkatsua da, ez? Bai, hori da. Bueno, mezu positibo hiekin geratuko gara, Lara Izagirre, Itziarratientzia, eta Ainhoa Artetxe, eskerrik asko. Zuei. Bueno, zuei, bai. Eta zuei ere, hemen entzuten egon zareten guztioi. Benetan alditxoa egingo dugu eta hurrengoak etorriko dira.
Bueno, zain egon gara apurtxuet, baina hasiko gara. Egunon, eskerrik asko danori, hurbiltzagatik plaza honetara. Musikanen transmisio eta misioa, izango dugu oraintxe bertan maien honetan
Zentral, Ane Martínez, Nerea Alberdi eta Maria Ribero. Bakoitzaren biografiaz kontatu aldizuet zeo zer, baina pentsatzen dut ezagutzen dituzuela baita ere. Ane Martínez, Anita Parker taldean ari da, beste hainbat kolaborazio ere egin izan ditu, edo egiten ditu. Nerea Alberdi, kompositorea, orkestatzailea eta moldatzailea da, eta Maria Ribero. Bera, bueno, Maria, zu beti esaten duzu, ni Balmasedan jaio naiz, ez? Naiz eta musikaria izan, beti Balmaseda da zurekin doa. Eta hainbat proiektutan entzun zaitugu, Sirokan, Kintxukoroi, Utzan, bakarka ere, ibilbidea egiten ari da, eta kultur munduan baita ere. Esandakoa, transmisioa eta misioaz hitz egingo dugu, iragana, oraina eta etorkizunaren inguruan arituko gara. Bueno, jakin dezazuen, hemen gure artean 3 pertsona daude jarrita, bat dago urduri, bestea dago apur bat atakauta, bestea dago espektante, orduan hortik hitz egingo dute, bakoitzak horrentxe bertan daukan umore horren arabera. Ez dela erresa ere eszenatoki gainean jartzea momentu askotan. Naiz eta beraiek asko dakiten eszenatoki gainean jartzea zer dan eta gorputza jartzea baita ere zer dan. Lehenengo galdera botako dizuet. Transmisioa eta misioa sari garenean, batez ere transmisioa sari garenean zuek zer ulertzen duzue? Zer da transmisioa musikan? Niri begira zabetea. Bueno, transmititu diguten hori. Holan laure ezan da, baina transmititu diguten hori plano askotan, ez? Bai, etxean entzun duguna, kalean entzun duguna, medioetan entzuten duguna, irratian entzuten duguna, ustut, leku askotatik transmititzen digutela kultura, eta nik transmisioa entzuten dudanan hori entzuten dut, ez? Oingo gaztek jakitea nor izan zen Maurizia. Hori da transmisioa, edo hori da transmisio ona, behintzat. Bai, hori, eske oso zabala da, ez, transmisioa. Izen genezak ere bai musikak zer transmititzen duenaren inguruan, ez, bakoitzari edo une bakoitzean, proiektu bakoitzak, edo musika mota bakoitzak, abesti bakoitzak, gauza ezberdin bat transmititu dezake, ere bai, transmisioa hitza hartuko bagenu, ez. Baina bai, batez ere, nik uste dut izenburua entzun nuenean, Mariak esandakoa etortzitza dela burura, ez? Gaur egun daukaguna eta nondik datorrin eta nondik etorri zaigun, batez ere bidea edo ibilgailua. Bai, ez dakat zer gaitzarik, bai. Asko hitz egiten da gaur egun kultur transmisioaren etenaren inguruan. Eten bat egongo balitz bezala, ez? Aurreko belaunaldietatik, belaunaldiei izo egiten baldin badiegu, eten badagoela. Eten badagoela kulturala, militantzia zari garenean, hizkuntza ere itzulbiratzen ari dela nolabait, geroz eta gaztelania gehiago entzuten dela, eta ez dakit, zuek ze pentsatzen duzu eten horren inguruan? Erreala da, ez da erreala? Bueno, nik uste hainbaten bai erreala da. Batez ere, adibidez gu bagaude, musikari batzuk bagaude, musikariak ikastetxetan deitzen den programa baten, eta ikastetxetara goaz, eta gazteekin ari gara. Eta kuriosoa da, zelan ez dakiten, ez dakitela norden Mikel Laua. Ez dakite norden batzutan Gorka Urbizu, ez? Orduan, horrek harritzen gaitu, azkenean oso kuriosoa da. Eta kuriosoa da hori ematea garai hauetan non interneta dagoen. Eta dakazu hor leiho bat, informazio askorekin, baina informazio gehiegi dau, eta naiz eta informazio haundi bat euki, edo leiho haundi bat euki, oraindik ere eragina dauka erdigunean jartzen diguten hori. Ze hemengo gazte batek eta Kuenkako gazte batek entzuten duen musika oso antzekoa izan alda segurazki, egiten badugu playlist bat, ez? Eta hori oso kuriosoa da, hain zuzen ere hori, ez? Gaur egun dakazula, ez dakit nik, Palestinako musika entzuteko aukera edozin herrialdetako eta edozin musikari entzuteko aukera dakoagun honetan. Baina bai uste dut, badagoela Euskal Herrian behintzat, bai Euskal kulturarekiko utxune handi bat jakintza gutxi, behintzat jakiteko nortzuk egon diren. Eta nortzuk egon diren erdigunean. Ez naz hasiko hitz egiten, nortzuk egon diren ertzetan edo hortik izkutatuta. Baina hola orokorrean esango nuke ardura. Nik behintzat, uste dut ardura badaukagula horrekin. Sentitzen duzu ez zuek ere horrela? Jo, nik hasieran pentsatu dut, hori bota duzunean pentsatu dut, eten,
Baina Maria hitz egiten hasi den heinean, ez, konturatu naiz baietz, nire hezkuntza, munduan ibiltzen naiz, eta egia da, akaso, Mariak dioen bezala, ez, horren beste gauza dago orain eskura, eta gero gainean ikustu dut, gure belaunaldian, ez, agian gure guraso eta gure aitona amonen sentimendu hori genuen, ez, beraiek bizi izan zituzten horren beste debeku eta euskararekiko, eta orduan hori guztia asko babesten zen, egia da, gontzela une bat oso fuertea, ez, euskal kulturarekiko, eta ez doka mairu, eta alako mugimendu oso potenteak, ez, eta agian guri bai transmititu ziguten hori guztia zaintzeko eta saletasun hori, eta gaur egun agian ez da ari transmisio hori edo orduko transmisio hori iristen, ez? Baina baritzen dut egia dela gure gaur egungo gazten artean, alde batetik eskaintzan hitza dagoen, ez da beste herrialde batzuetako modak eta askar harrapatzen dituztela, eta horrez gain agian gure kultura pixkat alde batera gelditzen ari dela, eta gure euskal musika igual ez dutela inbeste baloratzen. Sentsazio hori daukazu, Sentsazio hori daukazu, Bai, nik sentsazio horiak orokorrean batez ere hori, ibili garenean gazteekin hitz egiten dozunean eta konturatzen zarenean hor, agian, gero batzutan pentsatzen dut, igual beti holan izan da. Baina kontua da orain, kuriosoa dela, hain zuzen ere, aukera gehiago dituztelako. Lehen, nik etxea lentzuten nun, nire amak entzuten zuelako, Tina Turner, Elton John eta Mamas and the Papas, eta horrekin hasi naiz nola bait, ez? Neukan hainbeste estimula, hainbeste zera hori, telebista bat zegoen, baina, beste modu baten. Nik uste medioak eta interneta eta orokorrean, beste modu baten bizi genuen hori. Orduan, karo, zu jasotzen zenuen etxean adibidez, eskolan, erain gehiago zeukan. Oin gehiago dauka eragina, etxean entzun dezakete Tina Turner, baina joaten dira parkera eta lagunekin, mobiekin eta kebedo. Baina, era berean, euskal musikan oraintxe bertan, eta gero ja sartuko gara, zuen referenteetara, eta zuek jasotako transmisio horretara, baina gai hau izteko. Gaur egun musikariek eta musikari gazteek asko edaten dute neotradiziotik, kostumbrismotik, adibidez, bulegori denbora falta izan zaio, Irulegiko eskuaren inguruan abesti bat egiteko, edo, ez dakit, txilmafia bera, atzera begira ari gara, aurrera begiratzeko, ez? Maurizia berreskuratu dugu, Mauriziarekin ari gara etengabe. Badago la tendentzia hori egia da. Eta euskal taldeen artean, zakit, inkluso, ez, Zetak Erramumenekin, eta, olako tendentziak eta badira, baina agian gu, gaudela murgilduta euskal kulturan, eta oso informazio asko daukagula, ez, badakigu zer egiten dagoen bulego, zer egiten dagoen zetak, orduan gu bagaude horretan, eta bagaude oso adi, eta informazio asko daukagu, baina ari naiz gehiago, hoi mikro bateki, ateratzen baldin bazara kalera, hor zer topatuko duzun, horretan, horri buruz ari naiz gehiago, ez hainbeste euskal kulturan gaudenon sentsazio, azkenean gure mikromundu honetan, bai, danok dakago informazio guztia, badakigu, noiz atera dagoen diskoan, eta Parker, eta zergatik, eta zelan, eta informazioa dakagu, nahi dugulako informatu. Baina uste dut, informazio hori bilatu behar dela, hori da kontua. Ez dagoela zentroan. Ez zaizu etortzen, hori bilatu behar duzu. Nahi baldin bauzu euskal talde bat ezagutu, bilatu behar duzu. Edo esan behar diozu gazte bati, behitu dakazu badokataria. Baina ez zaizu etortzen, ez haude kaletik, nien noa kaletik eta entzuten dut bafle handi baten, bizikleta baten, gazte baten, bulego. Ez dut hori jasotzen. Bilatu behar dut, horregatik esaten dut nire sentsazioak beste batzuk direla, baina nik mikromundu horretan bizi naizelako agian. Edo gu, mikromundu horretan bizi garelako. Nik lehen asko orokortu dut, eta orokortzen denean, bazkenean, baina egia nik sentsazio hori daukat, eta bizi izan dut, ni, klaro, musika mundu honetan nagoen ez, egia da, adi biltzen naizela, hau atera da, tal, gustatzen zaidalako, eta, nire bizitzeko era bat ere badelako, baina nire familiatikat, konturatzen ez, nire kuadrillan bertan ere bai, nik deskubritzen dizkiedala euskal talde batzuk niretzako oso ezagunak direnak. Eta, ostras, nire kuadrilla euskalduna da, ez dakit
hori gure kontekstuan gertatzen baldin bada, ez edo askotan nire bikotearekin hitz egiten, esaten dit, zuk uste duzu nire kuadrillak dakindok badakiela, zakit ez, Mikel Laboa, lezuena, ikastolan, zakit, gu mugitzen garen zirkuitoan egia da, badugula gauza hauen guztien berri, baina askotan ez da iristen oso urruti. Emakume gorputza duen sortzaile bezala, eta zuen edadearekin, atzera begiratzen baldin baduzue, zein da jaso duzuen, zein da transmititu zaizuen kultura musikala? Nondik edan duzu ezuek? Zer da jaso duzuena? Hasieran aipatzen nun, ez? Gauz bat etxean adibidez, nire kasuan etxean egia da, kasualidadez, baina nire amak entzuten zuela asko hori. Esan dudan Tina Turner, Mamas and the Papas, Ana Belén, orduan emakumezko referentzia izan dut, baina euskal musikan referentziarik ez. Gero, kuriosoa da, eskolan, nire etxean ez dira religiosoak eta ez gaude bataiatuta ezer, baina nire gurasoek esan zuten monjetara joan behar nintzela, ze monjetan B ereduan ikasial nun. Aukera hori neukalako ez, eta bazegoen monja bat Jone deitzen zala, edo, ez dakit oraindik bizi den, bera Gipuzkoarra zan, eta berari esker ezagutu nuen Mikel Laboa, ezagutu nuen euskal kultura berari esker. Hori, Holanda, edo Gabonetako kantak euskaraz, berak irakatsi zizkigun. Eta nik hau almaseakoa naiz, horretik esaten dut. Eta han, edan nuena bere garaian zan medioetan agertzen zan, kultura espainola batez ere, musika espainola entzuten nuen batez ere. Horiek izan dira nire referentziak, gero, hasi nintzanean gaztetxoa izaten edo nerabe izaten, eta hasi nintzanean ni neu bilatzen musika, bestelako musika deskubritu nuen, mundu bat deskubritu nuen, baina hortik edan dut. Zu? Nireak, kontrakoa ez, baina nik txikitatik etxean, musika bizi izan dut pilo bat, zan dut txikitatik jarri digute musika pilo bat, eta agian lehen da bizi ezagutu nituenak, edo gehien ezagutzen jarri zizkidatenak izan ziren Gosategi, Tapia eta Leturia, une horietan pilpilean zeuden taldeak, eta batez ere euskal talde jartzen zizkiguten, Oskorri, alakoak. Baina goratzen dut, nire txikitasun hortatik, ez da nire 6-7 urte horietatik, nik oso maitea nuen kantatzea, baina erreferente falta neukan, ni neska nintzen da handanak ziren gizonak, ez? Eta, oroitzen dut, holan, referentzia bezala, batean, Las Spice Girls irten ziren, ez? Eta, ostras, eta batean danak emakumeak, kanpotarrak ziren, baina gogoratzeu patioan jolasten ginela, ni ez dakit nor naiz, ez dakit nor zara, eta batean hor zabaldu zitzaidan, ostras, behitu emakumeak ikusten dituen, ez? Beste olako aktitude batekin eta hortik eta urte betera edo, Alaitz eta Maider, ostras, batean pausuka, ez, joan ziren nire mundu txiki horretan agertzen, emakumeak eta euskaraz, eta posible da, ez? Eta ia da, nik euskal musika asko jaso dudala etxetik, baina emakumeen erreferentzia hori iristeko denbora gehiago behar izan dudala, ez? Eta batez ere, une horretan ere, gelditu nintzen Alaitz eta Maiderrekin, eta hemen dikat. Zan nahi dute, oraindik ere tantaka zeuden holan niretzako edo referente izan zitezkenak, bai. Ezakit, sincerizidioa egitea izango den, baina sincerizio bat. Zuek, etxean mikrofono batekin jartzen zinetenean kantatzen, nor zineten? Kauze, transmisioa zari gara, baina, a ber. Ni, Ez dut gogoratzen. Osa, banintzen norbait, Osa, seguro. Beti dago nonor. De hecho, jartzen nuen toaia, nire amak ezian uste nulea luze izaten, orduan jartzen nuen toaia, holan erabilia, holan, melena izango balitzu bezala, eta mikrofonoa baina egia esan. Asko, gogoratzen dut, Pleistozenoan, Montserrat Caballera zauenean Barcelonako kanta hori, bai, izten nuen ateak, izketea, eta hor bai jartzen nintzen. Montserrat tope. Tope. Bale?
Montserrat Caballé, Tope. eta zu, Ane? Bueno, nik deskubritu nuen sukaldean aitak zeukan irratia jartzeko, olako loro bat. Eta batean deskubritu nuen, zinta bat sartuz gero, jartzen zuela rek, eta ematen baldin bazen nion, grabatzen zenuela zure ahotsa. Eta bueno, nire lagunak etortzen zirenean etxera, han biltzen dituen sukaldean eta egiten genuen superkaraokea, eta bueno, nik gidatzen nuen gainera, eta une horretan ezagutu nuen Ella baila sola, bi emakume, bueno, osea, superfana nintzen, eta ni nintzen Marilia. Osea, Marilia forever. Bueno, ja gero nagusitan berarekin argazki baldortu nuen, en plan fan, baina bai, une horretan, Marilia batzuetan La Oreja de Van Gogheko Amaia Montero ere izan naiz, eta besteren bat seguro. Amaia Montero, Marilia eta Montserrat Caballé. Tela. Bueno, esan beharra daukat hori nintzela beste nuenean, baina gero karpetan neukan Black Street Boys eta olakoak. Osa, ni nahi nuen izan, hoien bikotea. Bikotea izan nahi zenuen. Claro, hori, benetan, sanitzikian nintzenean nuen pentsatzen abeslera izango nintzenik ez ezer. Osa, hor, injekzio bat bazegoen, ez? Hor, osa, mirestuak ziren Black Street Boys, Sergio Dalma eta olakoak baita ere. Egia da, ez dut, gezurrik izango. Transmisioaren etena jarri dugu orain, baina igual transmisioaren etena gertatu zen askoz behatzerago, ez? Beti izan ditugulako alako referenteak. Ordan zuek, eszenatukira igo zinetenean, lehenengo aldiz, edo, bueno, hasierako aldietan, eukizen duten referentziarik, edo eukizen duten ikasitako modu bat egoteko, norbait burutan zen eukatelako, edo dana zegoen asmatzeko, zuen ustez? Nire kasuan, neukan buruan ezer. Osea, segurazki bai, baina ez era konsiente baten, eta nire egoteko modua zan oso seria, seria ba naiz, baina zan nahi dut oso agertu behar nintzen oso seguro, naiz eta seguro ez egon, eta nik lehenengo aldi horiek oso deseroso sentitzen nintzen. Oso txarto pasatzen nun, gainera, goratzen ditut hainbat kritika asko, ez? Igual publikoan partetik eta... Zeinen partetik, barkatu? Publikoan partetik, igual lagunen artean, eta nik egia esan lehenengo aldiak oso txarto pasatu nun. Ez dakit zelan, jarraitu dudan honetan, zen lehenengo alditan oso... De hecho, gogoratzen ez, lehenengo kontzertuan holan haundian, botakai nuela bukatu nuenean, ze nengon super urduri eta oso pendienteia nire zedakinik, pasaten banuen zer ondo zegoen edo ez, nire egoteko modua ondo zegoen edo ez, nire janskera ondo zegoen edo ez. Oso urduri eta oso txarto pasatu nuen, baina neukan buruan inor. Osea, nuen inor imitatu naiz, ez neukan inor imitatzeko. A ber, nire kasuan, Anita Parkerren ibili baino lehenago, musikaren munduan edo eszenatokira igo nintzen lehenengo aldian izan zen kuadrillako taldetxo batekin, Pentatonix folk deitzen ginen, eta gure erreferenteak une horietan ziren, 80-90 hamarkadako euskal kulturan ibilitakoak, hau da, gizonak. Eta bertsionatu egiten genituen euren abestiak, ez? Niko Etxartetik hasita, Zarama, danak gizonak ziren. Orduan, erreferente femeninorik ez nuen buruan, baina egia da, 5 emakume geunden ezholtzaren gainean, eta ez egoenez, danok abesten genuen, big gitarra beste batek oso babestua sentitzen nintzen, ez? Holtzara igotzerako une horretan. Ez nuen sentitu igual, Mariak sentitu zuen hori lehenengo aldietan. Ordea, eta hor dator, ez? Igual, ja Anita Parker proiektuarekin hasi nintzenean, bapatean ni bakarrik nintzen abeslaria, bapatean begirada gehienak nigan zeuden, gizonak nituen nirekin batera, eta hor bai izan zen esperientzia askoz ere gogorragoa, zentzu askotan, bizipen gogorra asko izan ditut, eta gauza asko jasan behar izan ditut.
baina bueno, ordurako ja nik ere baneukan nire buruan bestelako emakume batzuen erreferentzia, ez? Eta hori ere niri oso lagungarria izan zitzaidan. Barkatu, non zaudet eski. Izugarrizko mareoa sartu zait barkatu, Lasai. Hitz egiten ari ginen, batetik, galdera bat zuretzat. Zuk etxean kantatu izan duzu noizbait? Etxean kantatu dudan, bai. Bueno, eta beste gauza bat barkatu. Euskalduna naz, baina igual erderaz egingo dut, erosoagoa sentitzen naizelako, ¿vale? Orduan. Si cantaba en casa, sí, bueno, a ver, es que yo vengo de familia de músicos no profesionales como yo, pero... bueno, sí, y al margen de eso, sí, en mis comidas familiares se canta mogollón, mi infancia es comer en el Amboto, en el Casco Viejo, y después una sobremesa de 40 personas cantando 3 horas, bai, sí, bai. Eta transmisio hori orduan familian jaso duzu, musikaren kultura, eta... A ver, pues yo diría que la transmisión musical la he recibido de muchos lugares. Por un lado está como la transmisión que tiene que ver quizá con la tradición, viene de la familia. La transmisión que tiene que ver con lo académico viene del conservatorio. Y la transmisión que tiene que ver con lo popular viene desde Susa hasta, no sé, Emilio Aragón. Al final, lo que hablábamos antes, yo sí considero que soy en cierto modo ya como fruto un poco de la globalización, y que he mamado de muchos lugares, pero por supuesto que también de lugares que tienen que ver con lo global y con lo popular que venía de fuera, ¿no? De Estados Unidos, de Gran Bretaña sobre todo. Y yo reconozco que era la niña de 11 años que quería ser neoyorquina, no quería ser bilbaína. O sea, yo era ese perfil de persona y ese odioso, ¿no? Pero sí. Así que... Eta zuk transmisio hori jaso dozunean, zuk gero zure lana egin dozunean, osea musika egin dozunean eta izan dozu erreferenteren bat, hau da, pertsonaren bat edo estiloren bat edo zerbait izan dozu buruan pentsatzen zenuena, nik horrelakoa izan nahi dut, adibidez hori, New Yorkekoa izan nahi dut serioa, ondo jarria, ondo jantzia, ez dakit. Ereduren bat izan duzu? Asko, yo no diría que un referente, claro, yo diría que no. He tenido muchos y han ido variando mucho a lo largo de mi vida. Es verdad que seguramente los referentes culturales que tenía a los 12 años, pues ahora podría incluso llegar a avergonzarme un poco, o no, en realidad no, porque da igual, ¿no? Porque baina kontatu están las Spice Girls, ¿por qué no? Ze hori gustatzen, Spice Girls atera dira, Backstreet Boys, Tina Turner, hori zuzatera duzu. Claro, hombre. Iziar oreja ondino ez du inork esan, eta ere gure garaikoa da. Con una bolsa de basura de una Spice Girl hubiera dado un riñón, o sea... Claro, hor ginen da, no, ez da, apur bat. Galdetu dietere, eszenatokian igo ziren lehenengo aldian, edo lehenengo tariko aldietan nola, hor harrapatu gaituzu. Nola sentitu ziren edo nola zeuden. Zuk publikoki agerraldia egin zenuenean lehen da bizi, edo hasierako aldietan. Txikitatik egin dut. Desde que, claro, como vengo de la academia, pues a mí lo que me enganchó mucho a la música fue que en el conservatorio donde estudiaba entré en la orquesta con 10 años o con 11 años. Y eso fue lo que me enganchó. De repente era como tocar con gente y hacer música con mucha gente. Entonces me he subido al escenario desde que era pequeña muchas veces, porque además hicimos muchas giras, y fuimos a tocar a Barcelona, fuimos a Alemania cuando tenía 10 años a tocar un verano como 10 días. Entonces no recuerdo directamente, la verdad es que ni siquiera recuerdo cuál ha sido la primera vez de mi vida que me he subido a un escenario. Luego la primera vez que me he subido ya a posteriori, ya cuando me empecé a dedicar al mundo de la música moderna, que he estado en esos años, la verdad que tampoco, no tengo un recuerdo nítido de la primera vez que me he subido en el escenario. Eta orain gaur egun, nolakoa dentzuk egiten duzun lan, eta zelan sentitzen zaren, beste aurrean zaudenean, hori bai gaur gogoan, ez? Bai, gaur egun. Gaur egun, claro, yo ahora no me dedico a tocar en directo. Durante toda mi veintena me he dedicado mucho a tocar, pero ahora me dedico a componer y a orquestar para cine. O sea, ese es mi trabajo ahora. Entonces, la exposición es distinta a la que tienes en un escenario, pero sigue habiéndola. Tiene que ver más con cuando tú envías la música a ese director o a ese productor, a la persona que va a escucharla, ¿no? Y pues los sigo llevando mal, o sea, tengo 37 años y los sigo llevando mal. De hecho, mi pareja, que también se dedica a la música y tal, trabajamos juntos en el estudio, le suelo poner la música siempre antes de enviarla. ¿Qué tal está? Él no es muy efusivo y siempre dice, está bien.
Pero a ver, bien, ¿qué? Bien, o sea, que es horrible, ¿no? Pues no, que está bien, envíala ya, pero bien, ¿cómo de bien? Tiene que estar muy bien, ¿no? O sea, que todavía sigo teniendo lo voy venciendo, pero todavía sigo teniendo esa tensión a la hora de exponerme con mi música al mundo, ¿no? Sí. Mariane, zuei ere gertatzen zaizue? Gertatzen zaizue urduri jartzea oraindik ere boltzara igotzen zaretenean eta ukitzea erratu txarrori, nola baita esateko, eta gertatzen zaizue baita ere zuek egiten duzuen hori norbaiti erakutsi nahi izatea? Claro, dana bai. Bai. Oraindik ere, urduri jartzen naiz, baina ez da berdina, ez da hasierako berdina. Claro, orain ja gehiago dakit, eta hala ere urduri jartzen naiz, baina batez ere urduritzen hauena da egiten dudan hori, norbaiti erakusten dibanean edo publikoki ateratzen dudanean. Hori da nire zera, ez dut gainditzen sindrome dela impostora hori. Osea, une oro, adibidez, orain nago disko bat egiten, orain nago disko baten sartuta, eta badaude egunak non entzuten ditudan kantuak eta esaten dut. Baina hau ez da disko baterako, ez? Eta gero aldiz, lasaitzen naiz, eta esan dut, Maria, hau da, zu konposatzen dozuna eta zu kontatzen dozuna. Orduan, hori ez dakit noiz bukatuko bada. Nik uste, hau askori gertatzen zaigula, hau partekatu dut jende askorekin eta askori gertatzen zaigula, baina gainera badago beste handikapa eta da adina. Ze, karo, nik onja paroi bat eukidut, 2 urteko paroi eukidut, ume bat izan dudalako, eta orain bueltatuna estena batera, non konturatu nahi zen beste erronka bat daukagula. Eta da, erreferenteena bai, baino adinarena baita ere. Zorionez, ezen asko aldatu da, zorionez emakume gazkide asko daude, baina adin batetik aurrera emakumeak geratzen dira beraien etxeetan eta baina, grazia egiten dit hau esatea, barkatu ean, gizonak ez dira zahartzen? Bai, ez, bai. Ez, askotan da, adina, bueno, gizonak zahartzen dira baita ere, ez? Baina, hala ere, edo inkluso, begiratzen bauzu ez Euskal Herrira mundura. Zenbat gizon daude, kasi 80 urterekin eszenatokian hor, eta zenbat emakume oso gutxi. Hori mundura begiratzen baldin badugu. Euskal Herria begiratzen baldin badugu, nire ondoan egon diren emakume horiek, eszenatokietan eta kontzertuak ematen, nik 43 urte ditut, orduan, egon diren guzti horiek, askorekin harremana daukat, eta asko daude beraien etxeetan, ez dakitelako ondo zelan bueltatu, ez dakitelako beraien lekua den edo ez den, beraien tokia den edo ez den, orduan, hor daukagu meloi potolo bat, eta benetan esaten dut, zorionez jende gazte asko ari da orain, eta hori oso ona da. Batez ere, ona da, urrengo belaunaldiarako, referente bihurtzeko, baina gertatzen ari zaigu, estena oso gaztea da orokorrean, ez? Eta orduan, ateratzen zarena eszenatoki batera, juten zarena jaialdi batera, edo inkluso disko bat ateratzen dozuna, esaten duzu, nora noani? Hau, nork entzungo du? Ze, karo, esperientziagatik badakit, beste askori, hau xebera gertatzen zaiola, eta erabaki dutela, alde batera egitea. Eta hau da, benetan, karo, orain tokatzen zaidalako, eta konturatu naizelako, hau da ardura handia. Ikuste hau honi heldu behar diogula. Ez dakit zelan, ez dakit noiz, ez dakit bade momentua, baina bai. Bale, hortxe meloitxo bat. Guztizadoz, berak esandakorekin. Baina galdera zein zen? Joan naiz. Eazuk, ja gaur egun zenatokira igotzen zarenean, eta zehozer egiten duzunean, bera esaten ari zan soka horretatik, ez? Lasaitasun batekin egiten duzun ja, edo ez, dagoeneko, eta egiten duzun hori, norbait erakusten diozun, zuk oholtzaratu horretik. Bai. Bueno, a ber, bizipenak hor daude eta ezberdina da, Mariak esan duen bezala, lehen erabatean igotzen nintzen eszenatokira, ez? Lehenengo aldiak ezberdinak dira beti. Baina oraindik ere, de hecho, segun eta non jotzen dudan, ze pertsona aurkitzen dudan aurrean publikoan eta nire urduritasuna, nire inseguridadeak azaleratu egiten dira, egoeraren arabera. Eta noski nik ere oso modan dagoena, baina ezke modan dago benetan askorik gertatzen zaigulako, el síndrome hau del impostor.
eta kasu honetan dela impostora, batez ere impostorak sentitzen garelako, ez? Hori ere, bueno, nik nire egunerokotasunean bizitzen dudan zerbait da, eta musika munduan, ja, bueno, ematen du, lehen, bueno, zineari buruz hitz egiten ibili direnean, ez? Komentatu dute nola emakumeok izan behar garen top, eta egia da musikan ere, bueno, ni behintzat oso exigentea naiz neure buruarekin, nire bizitzan orokorrean, eta musikan ere nabaritzen dut oso exigentea naizela, eta oholtzara irtetzen naizenean ere, agian kontzertu bat eman ostean, geizten naiz eszenatokitik, eta nire kideak, edo norbaitek esaten baldin bait, bueno, zoriondu egiten baldin hau, ni jartzen naiz, ez, keba egin du supergaizki ez dakit zer, ez dakit zor, beti negatibidade horretan eta exigentzia maila surrealista horretan bizi naiz, ez? Askotan horrek ere, kentzen dit disfrutatzeko ahalmen hori. Yo, la verdad que el síndrome del impostor no lo conocí hasta hace un par de años, que cuando oí a un director de cine, J. Linares, hablar sobre esto, y dije, pero esto es lo que me pasa a mí, claro. Y es que la verdad es que pese a que estoy trabajando mucho, cada vez que me llega un proyecto no puedo dejar de pensar, hasta ahora he ido engañando, pero esta vez se dan cuenta de que soy mediocre. Cada vez que me llega un proyecto, y estoy trabajando todo el rato, y cada vez que me llega un proyecto pienso esto. Esta vez me pillan, ¿no? Esta vez me pillan, se dan cuenta. O sea, hasta ahora he ido tirando, no sé muy bien cómo, pero esta es la que se dan cuenta. Benetan, bye. Jo, ze sortea, zurea, zenbat urte segon zaren iruzur egiten da ez da inorrenterako, ozea. Bai, razionalki badakit, bai. Jo, Bueno, orain publikoki esan duzu, así que... Ja, increíble. Bueno, transmisioa gertatu alizateko behar ditugu plazak. Ze pasatzen da? Musikaren inguruko plazekin. Gainera bakoitzak alor batetik ikusten duzu, ez? Zuk bizi dituzun plazak, zuk bizi dituzunak eta zureak ez dira igualak. Bueno, edo bai. Bueno, hainbaten bai, baina... Transmisioa gertatzeko plazak badaude, nahikoak dira, nola eraldatzen ari dira plaza horiek? Emakumeen ahotsak, gorputzak, lekua dauka plaza horietan? Zer da zentrala? Beitu nik uste, bakoitzak esan dezake beretik ikusten duena, baina badago gauza oso argi bat, edo badago modu argi bat jakiteko ze gertatzen den dauden plazetan, edo behintzat erdigunean dauden plazetan, eta da hartu jaialdietako kartelak. Jaialdietako kartelak. Hartu kartela eta ikusi. Zenbat emakume dauden, zenbat emakume euskaldun dauden, zenbat emakume nagusi dauden, zenbat emakume gazte dauden, zenbat emakume bateri jole dauden, eta jazta, hor dago diagnostiko erreal bat. Ze azkenean egia da, bueno, plazak behar ditugu, hori argi dago, eta publikoa ere behar dugu, ez? Plazak eta publikoak biak izan behar dira. Baina diagnostiko erreal bat egiteko, jakiteko gaur egun dauden plazak gureak diren edo ez, edo ematen diguten lekua edo ez, nik uste modu oso objektibo bat dela hori egitea, ez? Eta uste dut badagoela elkarteren bat hori egin duena, eta zenbakiak oso adierazgarriak dira. Uste dut jaialdi gehienetan emakumearen parte hartzea ez dela heltzen 100%. Eta ez bakarriko holtzan, teknikoan baita ere, antolakuntzan, produkzioan, enpresetan, hor gauzak aldatu dira zorionez, ez da dana ilun ikuste darren, baina esan nahi dut aldatu dira ez barkatu, aldatu ditugu. Baina oraindik daukagu lan potolo bat egiteko, ze... Baina askotan hitz egiten dugu, igual da bai nik galdera nola bota dudan, baina askotan hitz egiten dugu plazak falta direla. Baina izan daiteke plazak agian horren beste falta ez, baina plazek gaur egun duten estruktura dagoeneko ez digula balio. Adibidez, Melonako, Durangoko azoka. Wow! Esate baterako, ez? Durangoko azoka aldatzen joan da, eta sortzaileak joan dira modu batera edo bestera, egokitzen bertan dagoenera. Ja puntu batera non, estana garesti ateratzen zaien, askoren artean hartzen dituzten, baina estanen estrukturak jarraitzen du bere hortan. Jaialdiak normalean asteburuetan eta gauean. Batzutan amatasunarekin uztartzeko, ez? Igual ez da plazak ez daudela, baizik eta plaza horiek beste baldintza batzuetan beharko genituzkeela. Edo dana. Osa, edo zuk aipatu duzun dana behar dugula. Nik uste baietz, hemen nik uste erronka asko ditugula, ez da bakarrik plazak behar ditugula, plaza horiek zelan
eraikitzen diren, nork erabakitzen du plaza horiek zelan eraiki, ez? Hori guztiaren atzean nortzuk dauden. Karo, horrebaldintzatu du pilo bat, esan nahi dut, gaur hau antolatu dugu emakumeon artean. Leku guztietatik emakumeon artean antolatu dugu, eta beste ikuspegi bat daukagu, eta hori islatzen da. Islatzen da, nik uste edo, nahiko nuke holan izatea, islatzen da antolakuntzan beran, islatzen da tratuan, islatzen da zaintzan, islatzen da danetan, ez? Ordune, ustut, konkistatu behar ditugula, eta konkistatu dinot gureak dira, baina berkonkistatu behar ditugula espazio danak. Danak. Pensando en mi sector, plaza, o sea, la producción audiovisual ha aumentado un montón. Entonces, yo personalmente tengo mucho trabajo y creo que en mi sector los que estamos trabajando cada vez tenemos más trabajo, pero es verdad que las condiciones de trabajo cada vez son más duras, los contratos más difíciles, pues en cuanto a plazos, en cuanto a todo. Y luego mi mayor reivindicación además es que hay una serie de tendencias musicales que imperan y que es muy difícil proponer fuera de esas tendencias, y que entonces al final estamos trabajando mucho, pero es verdad que al final trabajamos teniendo que hacer muchas veces música a destajo, atada a unas tendencias y con poca capacidad creativa, bien por tiempo, bien porque pues eso, porque al final tenemos que estar sujetos muchas veces a referencias que nos pasan de producción o de dirección, que son de las tendencias que hay ahora, ¿no? Entonces, eso, que lugar para trabajar hay, sí, cada vez hay más producción, pero las condiciones cada vez son más difíciles. Y luego el tema de las mujeres en mi sector, ya eso es un melón muy gordo, porque realmente somos poquísimas. Y un dato importante, curioso, y no es un dato estadístico, es un dato, no sé, personal de mi experiencia, de las muy pocas mujeres que trabajamos componiendo música para cine y televisión, yo creo que solamente una tiene hijos, y todas de las que estamos entre los treintena larga y cincuentena, ¿eh? Los hombres tienen todos, ya os digo yo quién se encarga de estos hijos, vamos. O muchos hombres tienen, vamos, sí. Bai, nik, bueno, eutziz Mariak esandako gauza bati, eta gero, bueno, beste gauza bat ere komentatu nahi nuke, baina kartelen kontura, ez? Mariak aipatzen zuen nola jaialdietako karteletan askotan, eske ni harriturik gelditzen naiz, nola ez den emakumerik, eta gaur egungo eszenan emakume asko dago, eta beste batzuetan nola bai badauden emakumeak, baina nire bizipenetik hitz egingo dut orain, kartel horiek egiterakoan kupo batzuk zehaztu egiten dira, gutxienez eguneko zenbata izan behar dira emakumeak. Eta heldu izan zaizkigunean, eskaintzak, bai ez, zuek datorren urterako, ze aurtengo emakumeen kupoa beteta dago. Orduan zer gara, de segunda, edo bakarrik, bai, kontutan hartzen gaituzte, baina bakarrik kupo bat betetzeko, edo benetan ematen zaigu behar dugun balio hori, ez? Eta garen horrengatik gaude holtza gainean, eta gaude alako jaialdietan. Ostras, hor meloi izugarria dago, eta hau benetan gertatutako zerbait da. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, ez, komentatzen zenuena plazena Durangoko azoka, eta montatuta dauden olako egiturak nork sortuak dira, ez, mundua eta musika munduan are gehiago gizonen begiradatik edo diseinatutako estruktura daukagu hor erroturik, ez, la mirada maskulina, eta horren ondorioz zuk esaten duzuna, ez? Ez da kontemplatzen amatasuna bezalako zerbait zailtasunez josita dago, olako bideak hartu nahi baldin badituzu. Ez dakit baten batek alderaren bat baldin badauka, zer komentatu nahi baldin badu. Tensión. Antxe mantentzen. Bai. Bai. Itxene, mikroa behar du, bai? Bai, hor dau. Ez que, klaro, emakumeen artean gauden, ez, normalean galderak egiteko eskatzen danean minutu bat baino utzi behar dira 5.
Ez, eske horrela da, gure arteko zaintza horrelakoa da, izan behar du. Vinculado un poco con lo que ha comentado del cupo, ¿no? Como que ahora está muy de moda esto de visibilizar a la mujer y incluso organizar eventos o tener un tanto por ciento en el que haya un protagonismo femenino, ¿no? Y me acuerdo de, no sé si este año os recordáis que hubo unas declaraciones del director, del organizador de una carrera ciclista que decía que se había visto obligado casi a incorporar ese espacio que era de carrera de bicis realizado por mujeres, ¿no? Y yo me pregunto, que luego tuvo que pedir perdón, porque claro, totalmente políticamente incorrecto, ¿no? Me pregunto cómo de bien está haciendo esto de la discriminación positiva, ¿no? O sea, cómo de bien está haciendo para nosotras el hecho de que se crea que es obligatorio tener un cupo para mujeres, ¿no? O sea, a veces me lo pregunto, a veces pienso bien, fenomenal, me voy a aprovechar de la discriminación positiva, pero en otros momentos digo, igual no estamos haciendo bien. No sé qué pensáis al respecto. Sí, a ver, yo, barkatu bai, horrein buelta emango diot euskarari. Claro, hori gertatu zenean, ez, nik pentsatu nuen ere bai, Osea, hartzen ari dira hau, nondik, ez? Osea, ez da tarte hori edo uneko gehi hori edo dena delakoa emakumeentzat beharrezkoa delako eta gero beste guztiak lo bueno, ez? Zehari gara horrekin ere sortzen, arriskutsua da, baina noski ere behar dela, bermatu beharra dago emakumeen presentzia hori, ez? Eta representazio hori, ez? Orduan, zaila da, uste dute oso zaila dela. Es un tema muy complicado también, yo diría. Es verdad que yo no sé si hay otra manera de cambiar las cosas realmente. Y al mismo tiempo es verdad que cuando sabes que eres la cuota, que a mí me ha pasado muchas veces, saber que soy la cuota, saber que estoy en una peli porque necesitan que X jefes de departamento sean mujeres y somos muy pocas compositoras, entonces al final, ¿no? Duele un poco, o sea, no... Preferirías que te llamen porque realmente te quieren llamar a ti, ¿no? No porque hay 4 personas, 3 están ocupadas, entonces te llaman a ti porque necesitan una mujer sea como sea, ¿no? O sea, pero al mismo tiempo no sé si hay otra vía de cambiar las cosas, no sé, es un tema complejo. Bai, nik uste, itxaso paian lankideak eta biok, datorren urtean estrenatuko dugu antzerki obra bat, deitzen dela Emakumeak, McDonald'sen logoa aldrebes, titiekin. Honen inguruan, ni buruz hitz egiten dugu obra horretan, ez? Eta konplexua da, baina nireak izan bezala nik uste ez dagoela beste modurik. Ze privilegioak dauzkatenek ez dituzte utziko. Hau da, gainera ez da usten digutela eszenaren euneko gehia, eske eszena gurea da. Zeran usten diguzu eszenaren euneko gehia, eszena gurea da. Ez dakit zenbat emakume gara munduan, hau gurea da. Ez diguzu utzi behar orduan, inork ez ditu bere privilegioak alde batera utziko. Nik uste dut behin entzun dudala, okerez banabil Frantzian komikileaketa baten gertatu zen urtero beti irabazleak gizonezkoak zirela. Eta ez dakit igual, oin dela 2 urte edo irabazleak izan zutela ezetz, gizonezkoak izan zuten ezetz, ze ez zeuden emakumeak eta ez zeuden ados horrekin, eta mundu horretan bazeudela komikilariak emakumeak, ez? Eta esan nuen, ostras, eski igual hau ere, ez, egokia litzateke, ikuspuntu hau danok izatea. Orduan, noski kontraesanak ekartzen dizkigula, ni neukupoa naiz askotan. De hecho, askotan esaten didate, etorri, baina nik musikaz aparte beste gauza batzuk egiten ditut, eta askotan, zer egitera? Hacer algo. Hacer algo. Askotan, hori esan didate. Orduan, kupoa naiz, baina ez dago beste modurik. Eta, ojala, egunen baten, deitzen diguten, gure lanagatik, eta ojala egunen baten, eszenatokiak edo jaialdiak antolatzen diren, egiten dugun lan horregatik, baina horretarako, lana geratzen da, eta momentuz egin behar duguna da, privilegio dunak, holan, egin, bultza, eta lekutxoa egin, eta jendeak ezagutu dezan, zer egiten dugun, ze jendeak ez du ezagutzen egiten duguna. Aún así, al margen de esta vía, la otra, bueno, que supongo que ya habréis hablado y está ahora muy en boga, es crear referentes. Esta sí que me parece la clave absoluta porque, por ejemplo, en el mundo de la composición hay muy poca cantera de chicas realmente. En el mundo de la música moderna, por ejemplo, en plan, no tengo los datos en la mano, pero bueno, lo sigo más o menos de cerca. En Musikene, el Conservatorio Superior de Euskadi,
En la parte de música clásica es bastante paritaria, aunque todavía los instrumentos de viento, madera, viento, metal son muy más masculinos que femeninos. Pero la parte de música moderna, Musikene llevará, no sé, 20 y algo años, no sé exactamente. Y cada año entran en cada especialidad 2 personas, 2 trombonistas, 2 contrabajistas, 2 saxofonistas, 2 guitarras eléctricas, 2 cantantes, 2 por especialidad. Pues no tengo los datos, pero os diré que canto casi siempre han sido mujeres, creo que ha habido 3 hombres en todos estos años, y en el resto de especialidades, en algunas quizá no ha habido nunca una mujer, en otras quizá ha habido una en 20 años. Falta cantera y es porque faltan referentes, porque los únicos referentes que hemos tenido en la música moderna han sido cantantes, probablemente porque la voz es lo único que un hombre no puede emular, entonces es el único espacio que se le ha dejado a la mujer. Y bueno, yo misma he dado clase también de composición en el grado superior y mi porcentaje de alumnas era el 10% casi siempre. O sea que falta mucho, hay que crear referentes, es muy importante. Porque cuando yo era niña no conocía ni una sola compositora ni una sola directora de orquesta, o sea, ni una. Entonces, esto es clave. Aparte de las cuotas, esta es la grandísima clave, yo creo, para el cambio. Bada beste kontu bat, eta ez digu denborarik emango gaur sartzeko, ze amaitzen joan behar dugu, eta da kuotekin lotuta, osoituta gaudela offline logiketan pentsatzera. Hau da, mundua izango balitz, oraintxe bertan egiten ari garen hau eta ja. Baina gure bizitzak dagoeneko ez dauka online eta offline bereizketarik. Bizi gara sarean eta bizi gara mundu ukigarri honetan, ez? Eta hori da gure bizitza. Eta sarean, bai kultur sorkuntza, bai hiritarrok bizi dugun errealitatea zeharkatuta dago logaritmoagatik. Eta logaritmo horri berdin dio kuotak. Orduan, ikusgarritasun hori izateko, edo sarean ikusgarritasun hori lortzeko, egin behar dena da logaritmoa jakeatu. Eta hori kuota baino garrantzitsuagoa da. Bai, mikrofonoa igual. Bitu, gainera, esan duzuna logaritmoa jakeatzearena, izan daiteke nik orain planteatuko dudan esateko beste modu bat. Zer, azken finean, hemen, hitz egiten ari gara, kuotak daudela, batzutan deitzen gaituztela, kuota betetzeko, eta asko prekarizatzen gaituela guzti honek, baina eske behar bada, gertatzen dena da, kasu batzutan, zure kasuan adibidez, pelikulentzako eta telebistarako musika egiten duzu, eta kasu horretan behar bada ez dut ikusten hainbeste, edo ez dakit nola egin genezaken, baina gainontzeko kasuetan eskatzen ari diogu sistemari gu onartzea, ez? Eta sistema eraldatzen saiatzen ari gara, ez? Gu, nahi dugu egon halako jaialdietan, eta bar, eta, non geratzen dira guzti honetan? Nik uste dut benetan iraultza dagoela jai herrikoietan, herriak antolatutako gauzetan, ez dakit, liburu azoka herrikoietan, gauza horiek azken finean guk egindakoak direlako, eta herritik sortutakoak direlako, eta Euskal Herria nahiko herri politizatua da, eta politizatua den nainean feminista da. Eta ez dira perfektuak gure jai herrikoiak, ez da inolaz ere, ez dira perfektuak gure liburu azoka herrikoiak, ez da inolaz ere, baina politizatuta daude. Eta feminismo ikuspuntu garrantzitsua daukate. Ez dituzte kupoak betetzen baizik eta guk egiten ditugu, ez? Gu hor gaudelako. Orduan behar badagakoa hor legoke, ez? Osea, paso egitea, sistemak eskaintzen digun horretaz, ulertzen dut, egunean birritan edo hirutan bazkaltzea gustoko dugula, ez? Por lo que sea. Baina behar bada, esan nahi dut, jai herrikoietaz gitxi gora bera bizi naiz, más o menos. Bueno, vivo de la RGI, no nos vamos a engañar, baina... A ver, baina jai herrikoietan bazkaltzen emoten diate batzutan, ensalada de pasta, buenísima. Esan nahi dut honekin. Sistemari eskatzen diogula, izan zaitez apurtxuet feministagoa. Sistema patriarkala da. Eta egin behar duguna da sistema suntxitu. Eta hori da igual benetan momentuan ez duguna lortuko, baina ez dugu sekulare hori galdu behar. Osea, hori biztatik ez dugula galdu behar. Gure helburua izan beharko litzatekela sistema suntxitzea, sistema berez izatez patriarkala delako. Osea, algoritmoa jakeatu. Si quieres llamarlo así, ya vamos así, baina. Errealitatearen edo bizitzaren algoritmo hau jakeatu behar dugu, sistema suntxitu behar dugu, sistema patriarkala delako. Eta behar bada, ez dakit, balore gehiago eman beharko geniokela
herriak sortutako gauza guzti hauei, ez? Osa, nire gustatuko litzaiak ez dakit, hemen ikuste igual, no, baitu, ez dakit, konpartxa honetan gauzako nela egiten ditugu, ez dakit, batzutan emoten du gauza herrikoiak, ez dutela garrantzirik, eta nik uste dut hor dagoela benetako iraultza. Eskerrik asko. Jo, nik barkatu, baina jaierrikoi parekide horiek ez ditut ezagutu, Ez nahi dut, Ojala, herritik sortzen dena edo herrikoia den hori, ojala feminista izatea, baina nik uste bidean gaudela oraindik. Uste dut egoera oso antzekoa topatu dudala, kartelari begira adibidez. Kartelari begira oso egoera antzekoa topatu dudala nire herriko jaietan edo BBK Lifeen. Oso antzekoa. Ari bagara hitz egiten emakumeon parte hartzeari buruz. Orduan, uste dut gauza batak ez duela besteak entzen. Uste dut indarra eta aldaketa etorriko dela lehenik eta behin ezagutarazten, esan nahi dut. Ze jende askori, bai jaierrikoietan eta bai enpresetan entzun diote esaten. Ez daude emakume musikariak, ez ditut programatuz ez daude. Zan ez daude. Ez dituzu ezagutzen, egon badaude. Orduan, eta gainera egon badaude, seguramente beraien etxeetan pentsatzen, ez naiz nahikoa nik kartel honetarako. Orduan, egin behar dugu lehenengo gauza, topatu, bilatu, joan ertxeetara, eta raskatu eta ikusi zeintzuk diren, identifikatu horiek, eta egiten duten lan hori ikustarazi, eta orduan, baliteke jaierrikoi baten edo lasturreko bulego baten, norbaitek esatea, bueno, hau antolatuko dugu era padriki baten, lasturreko esan dut, esatearren, baina uste dut bukaeran edo gu behintzat edo nik behintzat bizi dudan egoera honetan oso egoerantzekoak bizi izan ditu dela eszenatoki oso ezberdinetan. Izan instituzioetarako kontzertu bat edo izan herriko jai batzorderako. Orduan nik uste dut arazo askoz be errotuago dagoela eta askoz be aldatzeko arazo asko edukiko ditugu, zekar hor resistentzia bat egongo da beti. Eta resistentzia horrekin zelan bukatu hori da gure. Zelan bukatzen dugu resistentzia honekin, zelan egiten dugu hau guztia aldatzeko, leku guztietatik noski. Ze hemen nik uste danok garela beharrezkoak eta gugeu batu lehenengo, itzegin eta erabaki zelan egin. Bueno, diseinatzaileek eta orokorrean, oso maskulinoa den ezaera badago, eta da fake it till you make it. Osa, superformatu hortik, hasta que pase, ez dakit. Azkenengo galdera, zurea? Nago apur bat biltzen dana, nire esperientzian gertatu izan zait, impostorearena, etxean erretraitzarena, adin sesgoarena, eta nien asama, baina bai sentitzen dut emakumeak nolabait vulnerableagoak garela bizitzak gertatzen diren zikloetara eta ziklo gogorretara, adibidez heriotza bat, edo zaintza bat, edo iruditzen zait nola sistema patriarkala den, kulturalki haiek daukatela, agian gizonik daukatela erraztasuna aurrera jarraitzeko, naiz eta alboetara gauzak erortzen joan, ez? Eta guri sentitzen dut nik edo alaban nire esperientzia, ez dela hain horrela gertatzen. Gero sartzen da harin sesgoa, egia da haiek sartzen direla, baina guai dagoela, ondino haiek eta taldeak berpizten dituzte, eta 80ko hamarkadokoak ziren, baina gero barriro daude bogan, gero egunero entzuten. Eta gero zut dituzu, 38 edo 40, eta nik daramatzat 6 urte geldirik, eta esaten dut, nora noani orain, norekin elkartzen ez. Barkatu, mikroa jarri. Ai, barkatu. Lotxapur bat ematen zidan, eta eskakeatu naiz. Eta gero nire esperientzian bebai sentitu izan dut bakardadea, kantautora izan da, solista izan da, eta beti egon naiz gizonez inguratuta. Orduan, kulturalki bebai, eta emakume, kulturalki guztiok ditugun, nik beti esaten dut, mandatu kulturalak, edo inkonstientek diren gauza pilo bat. Kulturalki gu impostoreago sentituko gara. Kulturalki guk sentituko dugu elkarren kompetentzia garela. Eta horretara ezi gaituzte. Osa, ezi gaituzte ez izatera lagun. Ez elkartzera eta nik uste sistema suntsitzeaz aparte eta algoritmoa jakeatzeaz aparte, niretzako nire lanaren parte bat emakumeekin lan egitea da.
Eta nik beti esaten dut, hau dala iraultza. Osea, nik esaten dut la revolución del autocuidado, de la salud, eta hau da bebai osasuna. Osea, ni unkituta nago, egun batzuk dara matzat negar baten, eta oin apuntu egonaz, bebai, zuen zuten. Ze, niretzako hau da benetako iraultza, ze bale, beti iruditzen zaigu kanpoan suntxitu behar dugula, eta feminismoa kanpoan egiten dela. Eta niretzako egiten da hemen barruan, eta gure artean, ez? Maitasunez, eta hau da kristona. Orduan niretzako eta nire proposamena litzake, osea, nire eskerron, bueno, benetan bihotzez, pues jarraitzea, elkartzen eta lagun bihurtzen, ze orain arte, ez gara lagun izan gehienetan. Ze horretara ezi gaituzte. Eta behintzatez sentitzera horretaz errudun. Baizik arela, bueno, sistema baten, milaka urte ditun sistema baten alabak. Eta jazta, ez? Baina orain lagun bihurtzea eta elkarri laguntzea, kolaboratzea, ia, zelen horreteten da, ez? Hori, mila esker. Eskerrik asko. Amaitzen joan behar dugu, bueno, pare bat kontu. Orain amaitu eta urrengo mai ingurua 12:erditan hasi aurretik mokadutxoa dago kanpoan, kafetxoa dago. Baina, hau ezan da, ez da deia inor korrika atera, kafearen bila ondino, minutu bat, mesedez. Amaitu horretik gustatuko litzaidake, zebakizue horrelakoetan gertatzen zaigula, ordu bete daukagula, ordu tapiko eta zertzelada batzuk botatzen ditugula, ariak geratzen direla irekita, gero kafea probestu daitekela horretarako, baina, bueno, nonork hartu nahi baldin badu, hemen botatzen diren gauzak eta bere herriko gaztetxean tabernan jarraitu nahi baldin badu isketaldi batzuekin, izango litzateke la leche, esan. Atera diren kontzeptuen artean, alde batetik, hitz egin dugu, bestearen begiradaz, laudorioak jasotzeko ezintasunaz, adinak emakumeon gorputzetan, musikarien emakume gorputzetan egiten duen, bueno, daukan eraginaz. Plazak, zenbat diren eta nolakoak diren ditugun plaza horiek. Plaza horietan gertatzen diren kuota arazoak, kartelak, ikusteko emakumeak dauden, edo ez, badala termometro bat, aipatu duzue baita ere. Horrelako gauza bat antolatzeko, ze beharrezkoa den kulturkudeak eta feminista. Amatasunak, nola eragiten duen emakumeon sorkuntzan, eta era berean musikan, eta kulturgintzan esango nuke, orokorrean dauden emakumeon gorputzetan, edo ez denan bertan gertatzen den feminizazioa eta prekarizazioa, berdina dela, feminizazioa esken batean dela, eskubideak galtzea lan eremuan. Autopertzepzioa, laudorioekin lotuta. Impostorak sentitu zarete danok, tol rato, izan da gauza bat. Eta gero, amaitzeko, erreferente horien beharra, eta jakeatu behar ditugula, ez da, bai zareak eta jai herrikoiak. Jakeatzera goazela tope. Zuntxituko ditugula. Horiek izan dira, meloiak mai gainean jarri dituzuen ariak, apurka-apurka ateratzen joan direnak. Eskerrik asko, Ane Martínez, Nerea Alberdi eta Maria Riberori. Eskerrik asko.
Kaixo berriz ere. Oso posgarria da, hemendik begiratzea eta ikustea ia ez dugu lainor galdu bidetik. Oraindik ere, 12:30 dira, guai. Bueno, lehenik eta behin, ikusiko dugu ikusentzunezko piesatxo bat, aurtengo, edo bueno, lehenengo topaketa hauetako omendua delako Maurizia Aldeiturriaga. Ezagutzean ez dena, ezin da maitatu, ezin da miretsi, ezin da kontatu. Sarea osatzeko, elkarren berri izateko, esperientziak eta ezagutzak elkar banatzeko, zenbat garen ikusteko, zelakoak garen ikasteko. Ertzetan daudenak erdigunera eramateko, zure bidea jarraitzeko. Best. Eskerrik asko, Maurizia. Elkarrekin errazago eta goxoago izango da. Apa, Maurizia. Orain espontaneo batekotako balua upa Maurizia bat, ez? Ez litzat... Hori faltazan bakarra. Bueno, hementxe gaude, ontzo ondo iguratuta nago gaurkoan, oraintxe bertan. Laura Mintegi, hemen nire eskumara, Alain Agirre eta Lizar Begoña. Lehenik eta ben galdetu nahi dizuet. Nola zaudete? Nola zatozte ona? Urduri beti bezala. Bai. Ni bere baia gaia ere ia asmatzen dugun edo erantzunekin, baina lasai edo. Bai, nik uste hori grazien dit Laurak esate hori ez da, urduri beti bezala, Laura bezalako plazandre batek oraindik ere urduritasunaren arra barruan eukitzea, niretzat validantea da, ez da? Bale, nik ere pasatzen zait, bale, ez da zer gertatzen. Eta gustatzen zait galdera, leire. Holtza gainean galdera hori egitea iruditzen zait oso importantea. Eskerrik asko. Hau askotan esan didazu, eta askotan galdetzen dizuet elkarrizketetan, eta zure askotan galdetu izan dizut, nola zatoz? Ze, ez, garrantzitsua da gure artean jakitea nondik ari zaren erantzuna ematen, ez, nondik hitz egiten ari zaren.
zuk bera erreferente bezala kokatu dozu oraintxe berdan, eta gu erreferenten inguruan hitz egitera goaz. Laura, zuretzat erreferentea izan da literaturan? Laura sartu zen Euskara eta Literaturako irakasgaiko azterketa batean. Uste mesedez, ez dugu azterketa berri egingo, ez dakit, baina Laura zen beste emakumezko idazle pare batekin batera, okerrezko nago Arantxa Urreta Bizkaia eta Amaia Lasa, emakumezko idazle bakarrak Euskarako liburu zahar horretan, idazle guzti horien artean zetozenak, ezta? Orduan hor ja, 15 urte eukita, konturatzen zara, ez da, 15 urte eukita bizitza osoa idazten pasata, idazten, kaligrafikaki idazten hasi aurretik, ja, gezurra kontatzen eta ipuina kontatzen eta fantasia munduan bizitzarenean eta idazle izan nahi duzunean, ja, hasieratik oso argi ikusten duzu, bidea ez dela izango erraza, ez da. Oso gutxi daudelako Euskara eta Literaturako liburu horretan. Pozik, azterketan sartu zalako. Ez beti txar eta txaga. Seme alabek ikasi behar izan zidaten testu liburuan. Hori nola eramaten da? Testu liburuan agertzen zen nire bizitza eta gora bera, eta ai ama, ikasi behar zaitut. Nik esan behar dut, eta igual adina aldetik ere nahiko belaunaldi ezberdinetakoak gare hirurok, baina nire adibidez guke ikastola garaian ere Laura eduki genuen, nik ere esango nuke ikastola edo instituto garaian 5 emakume idazle geneuskala, eta horien artean Arantxa, Laura, Maria Zunlanda igual txikiagoak inenean, baina esan nahi dudana da, agian erreferenteak ez direla, inbeste aldatu ez dakit gure artean, edo, hori, bagenituela 5 bat, ez askoz gehiago, bi eskuekin kontatzeko kopurua. Zenbat urte daramatazue plazan? Bueno, eurak biak jaio baino lehenago, nago plazan bai, nik uste dut 82an, hau da 40 urte. Ez, ja, aurreko urtean, ez 40 urte bai, plazan eta kritika jasotzen, ez? Oso interesgarria iruditu zait, aurreko mahai inguruan musikariek hitz egin dutenean zenolako kritika gogorra, jaso izan zuten, ze guri tokatu zitzaigun kritika jasotzea ez ad hominen, baizik eta ad mulieren. Hau da, emakume izate hutsagatik ezen kritikatzen gure lana, baizik eta kritikatzen zen ausardia ez egokigun espazioa okupatzeagatik. Bereziki Arantxa Urreta Bizkaiak, Itxaro Bordak eta Hirurok jaso genituen kritikak hain gordinak, hain bortitzak izan ziren, Joan Mari Torraldaik jaso zituela bere liburu famatuan Euskal Kultura Gaur antologiko horretan, adibide moduan ipintzeko nola arrazoi extraliterarioengatik egiten zala kritika, etzalako baloratzen gure lana, areago, niri kritika egin zidan pertsonak, novela bat argitaratu nuen garaian, bigarrena, okerez banago, berredizio bat egin zenean, handik 10 urtera, berak idatzi zuen hitzaurrea esateko erratu zela. Oso kurioso izan zen, biok aurkeztea berriro liburu bera, eta ni gurutzatu egin ninduen idazle horrek, gero idatzi zuen hitzaurrea esateko injustua izan zala, eta ez zuela kritikatzen lan literarioa. Eta hori konstante bat izan da, bai. Niretzat hor apur bat alden dingo naiz, Leire, zure baimenarekin, zure galderatik, komentatu nahi nuen, niretzat oso importantea izan dela, erreferentez ari garela, Eider Rodriguezek Lisipe bilduman egin zuen lana, idazlen gorputzak, ezta? Eta hor, oso interesante egin zitzaidan, zure beste parte bat hor ezagutzea, ezta? Apur bat, Eloiaren atzean dauden gauza eta hitz egiten oin kontatu duzun horrekin lotura daukaten beste gauza batzuk, ezta? Zelan
epaitu diren idazleak, emakumezko idazleak, literaturaz araindiko ustezko arrazoiengatik, ezta? Eta, uste dut, importante dela liburu hori gaur hemen aipatzea, uste dut 5 idazle zirela, ezta? 5 generazioko 5 idazleek jartzen dute hor gorputza, eta oso interesantea da. Nik apur bat alderatzearren nire gure egoerarekin, eta Laurak aipatu duena kritika jaso zutena, eta imaginatzen dut oso modu zuzenean, azkenean zineten hori, Itxaro Borda, Arantza eta Hirurok, eta zu, eta igual gaur egunik bai ikusten dut, badaukagula igual babes handiago bat, esango nuke oraindik nabari da aldea, baina esango nuke igual badaudela referente gehiago nik inguruan badauzkat igual, Alaine izan daiteken bezala, Ider Rodríguez, Daniel Esarri Ugarte, ni baino apur bat nagusiagoak direna, baina nire ingurukoak, eta ez dakite hori puntu baikor bezala ekarri, edo ondino, edo oraindik badauze erreferentzia falta handia dago nik uste, baina badagoela aldea, hori nahi nuen hori markatu. Igual, Laurak aipatzen duen horretatik gaur egun dagoen egoerara, nik uste badagoela aldea, panorama ikusita. Nik uste dut, ez dela lehen bezain basatia eta gordina, baina oraindik ere sotilagoa da, baina segitzen du izaten injustua. Esate baterako, planteatzen denean, orain emakume idazle asko dagoela zorionez, baina nolabaiteko erreztasunak ematen zaizkiela emakume hutsa izateagatik, edo editoren favoria dutela, edo komertzialak izan daitezkela, hau da, hor ere badago misoginia, hor ere badago erasoa, gertatzen dena da, ez dela politikoki zuzena, alako kritika matxista bat egitea gaur egun, ez dagoelako ondo ikusita. Baina badago gutxieste bat, berdin-berdin, badago mesprezatze bat, eta nik uste dut bakarrik lortzen dela nolabaiteko errespetu minimoa, eta ikusten denean kritiken gainetik hala ere iraun egiten duzula. Hau da, eutz egiten diozula erasoari eta presioari, eta ekin egiten diozula gauza guztien gainetik. Hau da, zure buruan sinisten duzula. Eta nik uste dut bakarrik horrek ematen duela azkenean errespetu minimo bat. Baina nik uste dut idazle emakume gazteak ere errespeturik gabe tratatzen direla, esaten denean, neskak diren, neska gazteak eta horregatik argitaratzen diete, ez barkatu argitaratzen diete onak direlako. Onak direlako, eta hori nekez aitortzen da, ez? Baita, ematen du orain plaza hartzen hasi garela, susmagarria dela, ez da? Zenbat emakume, ematen du gehiegita dana daudela, ez daude gehiegi, gertatzen da, lehen zaudela gutxiegi, ez da? Eta gehiago zineten, baina baita ere, zelan interpretatzen den errealitatea, ez da? Nik ikasi nituen 3 emakumezko idazle, ez dakit, behar bada gizonezko 10 ikasi nituen proportzioan, eta hori da Euskarako eta literaturako testuliburu horrek jaso zuena. Hori ere kontuan hartu behar dugu, errealitatean lehen, baita ere gutxiago zeuden, askoz zailagoa zalako sistema eta ateak itxita zeudelako, baina baita ere egon diren, zuk esaten duzuna, ze zaila jarri zitzaien, eta gero baita ere egon diren hoiei, ze aitorpen gutxi eman zaien, eta ze gutxi kontatu dan horien guztien literatura, ez da? Nik bai sentitzen dut, hasieratik, esan duzunak ukitu nau, kritikak jaso arren jarraitu behar izate horrek, ze niretzat izan da zailtasunetako bat, bide honetan, ez da? Eta ez dakit ez da ere errespetua, nik uste errespetua bi lekutatik etorri daitekela, edo bi lekutan egon daitekela, bat kanpotik, ez da? Eta hori beti ezin dugu
guk bideratu, neurtu, kontrolatu, hor ikusten zen, Lisipe liburuan mekanismo batzuk barneratu dituzuela edo ditugula errespetatuak izateko, adibidez, pintatu gabe joan hitzaldietara, gai batzuen inguruan hitz egin, modu konkretu batean, zaurgarritasuna eskutatu eta bar, orduan hori biziraupenerako, Eta hala ere, ez duzue merezi zenuten errespetu hori jaso, eta gaur egun ere ez dugu jasotzen. Esan nahi dudana da, politikoki hori egin behar dugun arren, niretzat biziraupenerako importantea izan da ulertzea hori oraindik ez dudala jasoko guztiz. Eta orduan, ez da nola esan, errespetua neure buruari ematea. Iruditzen zait oso importantea, zuk esan duzuna, gure buruan sinistea, berdina, aitortza matea gure literaturari, niri hori asko kosta zait. Nire literatura onartzea, barkatzea, aitortzea asko kosta zait, Esango nuke, azken liburuarekin, Karenarekin, oraintxe oindal urtebete atera dan horrekin, egin dudala, eta Leirek hasieran bota digun amuari helduz, uste dut, 9-8 urte edo daramatza dela argitaratzen, eta ez diote eman nire obrari merezi duen aitorpena. Isilean, nik neuk esan nahi dut. Orduan hor, esango nuke, errespetua ez bakarrik kanpotik, norberaren gandik ere badatorrela, eta noski erlazionatuta daude. Askotan kanpotik ez dugunean, ez zaigunean eman, aitortza hori, are zailagoa, ikasiten dugu, Eta hori, dekonstruitzen lan politiko eta personal handia dago, esango nuke. Ez dakit ulertu zaidan, enreatu naizen, ez dakit... Bueno, esan dizut, bai ulertu zaizuela ondo. Ez, ados, alenek esan dauenagaz, nik horrez gain ere erreferentzia falta horren inguruan aipatu nahiko neuke askotan egiten duguna da nik gutxienez erreferentzia bila ibili naizen horietan beti jo izan dut ere literatura unibertsalean dauden erreferentetara, ez dakit Virginia Woolf eta horiek erreferentzia potolo horiek azkenean hemen aurkitu edo hemen bagenituen lauz pabosti zen, baina horrez gain bai izan dut beharra beste irakurgai batzuk aurkitzeko eta nire burua idazle bezala aitortzeko ere bai, azkenean egiten dugun ariketa bat da hori, ze figurarekin ze figura ikusten dudan nire antzekoa, eta askotan egon den joera izan da literatura unibertsalera. Hemengo faltak eragin da, nik uste orduan. Nire kasuan, nik 5 urte, 4 urte daramatza eta apur bat lehenengo liburua argitaratu nuenetik. Orduan nire prozesua uste dute luzeagoa izango dela, eta oraindik ez ditudala hainbat gauza bizi eta apur bat nagoela lurreratzen, Beste punto batetik nabile hitz egiten eta adina aldetik ere, beste punto batetik, baina Sabi zuretik. Niretik, bai, hori da. Eta oso interesantea hori, bakoitza lekutu bere momentutik. Konparatzeko eta ikusteko bakoitzaren prismak eta uste dut interesgarria dela ere mai inguru hau. Hori, labur bilduz, erreferentzia faltak eraman gaituela apur bat beste leku batzuetan bilatzera, Kanpora begiratzera. Esatera zen? Ez aurrera. Niri, kuriosoa egiten zait, bakizue batzutan gidoia prestatzen da edo ez, eta gero azkenean dantza egiten da, eta ateratzen diren gauzei heltzen diezu, eta kuriosoa egiten zait, nola referenten inguruan hitz egiten hasi, eta errespetu hitza mai gainean jartzen dan. Eta adibidez, musika hitz egiten ibili garenean, ez dugu referente hitza esan zuzenean, baina bai, norberaren buruari ematen dion zilegitasuna, baina literaturaren inguruan hitz egiten dugunean, errespetua beti dago hor. Errespetua, idazlea errespetatu behar dela. Bai, askotan ez dalako izan errespetatu eta horrek eragin izan dugu erabaki askotan hau da, gaien aukeraketa, generoaren aukeraketa, esate baterako
aur literatura egin ala ez egin, ni kontzientea naiz, propio ez nuela egin aur literatura, inoiz ez nuelako lortuko idazletzat hartua izatea. Nik uste dut Maria Zulanda dela Euskal Herrian inoiz egon den idazlerik onena, gizon emakume hartuta denak, ez dago Maria Zulanda bezalakorik, 30 hizkuntzatara itzuli dana eta moldeak apurtu dituena mundu osoan aur literaturan, eta nekez konsideratzen da idazlea euskal literaturaren sisteman, ez? Orduan argi dago genero bat aukeratzeak badakarrela ikusen ezintasuna edo errespetu falta hori, gai batzuk aukeratzeak ere badakar hori, eta orduan azkenean lehen Alainek aipatu du hitz bat eta nire ustez klabea da, dekonstruitzea. Hau da, zer da emakume izatea, ez? Lehenago agian espatula batekin kendu behar dugu esan digutena zer den, eta gero hasi aberiguatzen. Eta lan individuala da, ez da kolektiboa. Lakanek esaten zuenean emakumea ez da existitzen, eta feminismo frantziarra bere kontra aritu zen, finean esatena, berak urrengo esaldia ez zuten entzuten, emakumea ez da existitzen, emakumeak existitzen dira. Hau da, ez dago gizon generikoa, eta beraz ezin dugu hartu emakume generikoa ere, ez? Ez dago emakume bat, emakumeak daude. Orduan, nik bizitza zoan sentitu dudana da, lehenago aberiguatu behar nintzela ze emakume edo ze pertsona zegoen hainbat kapen azpian, hau da, eraso, nire inguruan eraiki izan ditudan kapa hori guztiak kendu behar nituela banan-banan eta oso esfortzu personal gogor, serio eta gordina eginda, azkenean jakiteko nor nintzen ni, nik jakin nuen nondik idazten nuen, ez? Hau da, idazte joakin behar dozu lehenago nor zaren. Eta ez badakizu nor zaren nekez idatziko dozu literatura ona, zintzoa, ez? Eta jakiteko nor zaren lehenago jakin behar dozu nor ez zaren. Ni ez naiz egun horretan defentsarako eraiki zuen kapa hori, ez naiz emakume hori artifiziala da, hori gehitua da. Hori izan zen defensa elemento bat nik eraiki nuena momentu hartan. Eta beste hori gertatu zitzaidenean beste kapa bat eraiki nuen eta beste defensa bat. Eta heltzen da momentu bat uste duzula zuzarela hori, ez zara hori. Zuzara eraso askoren ostean eraiki duzun konstrukto bat. Eta orduan zure literaturari begietara begiratzeko lehenago konstruktori desereiki behar dozu. Eta jakin behar dozu nor zaren. Eta bizitza zoan zaude horretan. Eta nik ez dut uste amaitu dudanik, eta badara maturte mordoa horretan. Baina oraindik kapa batzuk eraikita dauzkat, eta zorionez, adinarekin gero eta lotxa gutxiago, eta gero eta dependentzia gutxiago, baina oraindik gelditzen dira kapa. Ze kapak eraikitzen hasi ziren, eta lazera amaituko du, ze luzatzen ari naz gehiegi, kapak eraitzen ari ziren, nik gogoratzen dudala 3 urterekin, ez? Ikusten duzunean, semea eta alaba ez direla berdinak aitaren begietara. Eta gero 11 urterekin konfirmatu egiten duzunean, semea eta alaba ez direla berdinak aitaren begietara, konturatzen zara ezke gizartearen begietara ere, ez dira berdinak neska eta mutila. Eta gero nagusiagoa zarenean eta ikusten duzunean, ezke emakumea eta gizona ere ez dira berdinak, eta orduan hasten zara konstrukto bat egiten arnaza hartzeko, burua ateratzeko itomen horretatik. Eta orduan idazterakoan, ez dago besterik hori desereikitzea baino, eta uste dut gehiagitze egin dudala. Ez ez. Edo luze bintzat. Esan duzunaren hildora edo, esaten nahi zinenaren hildora hainbat ideia etorri zaizkit burura, eta horietako bat da, duela urte bete edo horrelako plaza batean, elkartu ginela Mariano Peiru, Eider Rodriguez eta Irurok, eta hitz egiten ari ziren euren sormen prozesuaren inguruan. Nondi jaio ziren euren lehenengo liburuak eta nola egin zioten aurre testuaren eta idazlearen arteko amildegi horri, ez?
publikatu ez publikatu nondik ari naiz idazten, edo ari zinen zu ere hitz egiten, ez? Idazlea eta obraren arteko arrakala horretaz. Eta Eider Rodriguezek esan zuen gauza batekin geratu nintzen, benetan asko zeharkatu ninduelako, eta ulertuko duzu zergatik. Eiderrek esan zuen, lehenengo liburua idatzi zuenean, edo lehenengo pare bat liburu horiek atera zituenean, barruan sentitzen zuela, demostratu behar zuela, bera nor zan, edo zer egiteko kapasa zan. Eta egin zitzaidan oso sanguratsua, ez? Ja urteak pasata eta ibilbide bat daukanean, badaukala hori esatea, ez? Dalako beldurra plaza publikoari eta esatea, aizu, ni hau egiteko kapasa naiz, ez nauzu topatuko hanka sartzen horrelako gauza batean, ez? Zuek sentitu izan duzue lehenengo obrekin batez ere horrelako amildegia, horrelako beldurra, referenteen pare egon behar izate hori, bestearen begirada, sikiera? Bai, nik bai sentitu izan dut, eta zuk esan duzun bezala, igual, erakustaldi bikoitza egin behar da, ez? Alde batetik literatura edo testualtasuna lantzeko modua, eta bestetik erakusteko gai zarela gizonen parean edo erreferentziak eta sartuz eta erakutziz ez dakit zelan indioiar batek bezala, ez? Atera daukasun guztia eta erakutzi zer egiteko gai zaren, ez? Nik bai sentitu izan dut bertigo edo. Eta Laurak esan dagoenaren harira, interesgarria iruditu da, hasieran aipatu duzu generoa eta bueno, interesgarria iruditzen da, gaur egun zelan emakume idazleek askotan testuen edukiak ere emakumearen gorputzetik eginda daudela, eta askotan gaia bera izaten da feminismoarekin oso lotutako gaiak direla, ez? Eta oso presente dauela emakumearen gorputza, emakumearen figura, eta alderatuta, igual, ez dakit, nondik idatzita dagoen oso, ikusten dela, ez? Nondik dagoen idatzita, ze gorputzetik, eta testuan beran edo liburuetan lantzen diren edukiak beste leku batetik idatzita daudela. Igual, konparatuta, literatura klasikoarekin edo euskal literatura, ez dakit, nahiz hausartuko izenak esaten, ez dakit... Esan. Bernardo Atxaga batek... Bum! Esan nahi dute, referentzia potoloiek erabiltzen zituzten, edo idazle trinko eta sendoiek erabiltzen zituzten gaiak, eta erabiltzen zuten, hori, konparatze aldera, Baina, barkatu, alain igual zuko azen ukantzu zer esateko, baina esaten nahi zarenaren hildora, Laurak ere esan du idazteko idazleak bere burua ezagutu behar duela. Eta agian errezagoa da idaztea, idaztea ez da sekula erreza, baina agian errezagoa da idaztea zure gorputzarekin bat egiten duzunean, eta ezagutzen dituzun gauzen inguruan idazten duzunean. Orduan, emakume bati eskatzea idaztea, emakume edo gizon, gorputz jakin bati eskatzea, beste gorputz jakin batek dituen bizipenen inguruan, bagian ez da oso zilegi, ez? Hori da. Eta esatea zer den literatura femeninoa edo literatura maskulinoa, eta sartzea ja zulo horietan. Ez, guztiz adoz, esan nahi nuena da, interesgarria dela, hortik irakurtzea testuak eta ikustea nondik dauden idatzita, eta nabari dela hori testuan bertan, ez? Ez dakite... Bai, nik uste Lizarrek dioenanik sentitu izan dut, hori gaztetxoetan ja, gazte literaturatik, helduen literaturara edo pasatzen hasten zarenean, hasi nintzen, euskal literaturako zenbait idazleren liburuak irakurtzen, eta momentuan nintzen kontziente, baina gerora izan, hartu dut kontzientzia hori konturatu gabe, eta hola propio edo nahita edo izan gabe, batez ere emakumezkoak irakurtzen dituen, eta hori da ikuste, sentitzen duzulako, ez dakit, erantzuna topatu behar diezun galdera batzuk aireratzen dituztelako, ez da? Gizonezkoak ere irakurri izan ditut, baina nik uste hor, nik sentitu nuen, ez da? Hauek dauden nire aurretik. Irakurtzen ditun, ez dakit, Katix Agirre, Jasone Osoro, gerora ezagutu nuen Eider Rodriguez, Leire Bilbao, ez dakit, eta horiek neuzkan oso presente, ez da? Momentu batean nietzat erreferente
figura bat izan zen Uxo Alberdi, ez, batez ere, 5-6 urteko aldea daukagulako, guk okerrez banago, eta ikusten nulako, hau posible da, ez da, igartza batekin sistema honetan sartzea, zu gainera zara igartza irabazlea, ez da. Posible da, nik ere jarraitu ditzaket bideo. Hori ulertzen dut, Lizarrek esan duen horrekin lotuta. Bai, baina, niri bai pasazait, eta honek, iten dit, eta ez dakidan hau zuk esan duzuna leire, zelan batzuetan emakume izateagatik eskatzen zaigun idatzi feminismoaren inguruan. Eta niri horregi apur bat ukitzen hau ez dakit, ez da? Edo mai inguru batean, azkenean, azken urte guzti hauetan deitu diaten mai inguru guztien tematika izan da emakume izatea, ez da? Oda niri ez diat eskatzen, etorri zure iritzia ematera, ez dakize idazleren obraren inguruan, edo literatura momentu honetan bizitzen ari denaren inguruan, eta hau asko salatzen dugu, ez da? Askotan gertatzen da, edo baita ere, politikotasuna daukan gai bat plazaratzen dugu, eta sentitzen dugulako egin behar dugula, ez dakite, bururatzen zait, Ines Osinagak amatasunarekin azken aldian, edo nik neuk oindala urte batzuk, osasun mentalarekin, eta eskeia hortik bakarrik deitzen dizute, ez da? Orduan ja, ni horrekin nago apur bat deseroso egia esan. Ni jaso izan ditut, halako eskaerak, ez da? Beka bat jaso, Joseba Jaka beka jaso, 2 aldiz erditu zinen Nita Zama Eleberriagatik, eta halako batean, jasota neukanean beka, epaimaiko batek esan zian, gainetik aipatzen ziren 2 gai, ziren lesbianismoa eta elikadura nahasteak, ez da? Eta eskatu zitzaidan, azkenean, eta ez dut inoiz izan publikoki, novela berri idazteko, gai hoien inguruan. Eta, horren nuen eman amore. Horrezan nuen, nahi duzuen egin guzue, enkargu bat iten baia zuen nik beteko dut behar bada, baina saritu zuen novela nik aurkeztu nuen proiektua hau da, eta beste leku batean argitaratuko da, eta hori da. Eta ez da ekintza feminista bat, ez da inondik inora ere ekintza feminista bat, emakume bati esatea zer egin behar duen. Nola idatzi behar duen, nondik idatzi behar duen. Orduan, ni horrekin nago nahiko deseroso, ez da? Zematen du ja, bakarrik horretaz idatzi ezakegula, eta ez gaizki ulertu, ni feminismoak zeharkatzen hau guztian. Esan nahi dut, terapian ere, konturatzen naiz, azken urteko terapia saioetan, gehiena hortik hitz egiten dugu, ze beharrezkoa dugu, hain zuzen ere lehen egon gara hitz egiten deseraiikitzeaz, kolektibokin behar danaz, baina baita ere individualki, eske behar dugu tresna hori, ez da? Eta hortik aritu. Baina ja, nik bai daukator, ez dakit, enago eroso, ze iruditze zait literatura izan behar dela librea, ez gara inon libreak, gu apur bat gutxiago, beste batzuk baino desente gehiago baita ere, eta idazten dugunean nire gustatzen zait, alik eta libreen sentitzea, ez da? Eta aztea mundua, aztea nola izango naizen irakurria, nola izango den irakurria idazten abilen hori, Laurak lehen esaten zuena, adibidez, aur literaturarena, eskertu izu, pila bat hori ere esatea, ez da? Hori, bera ere, eiderreke hori bota zuenean bezala, Laurak adibidez hau botatzea, ze importante, aholtza gainean olako gauzak esatea, iruditzen zait, oso politiko, ez da? Bitu, Laurak esan du, aur literatura etzuela egin, bazekielako horrek prestigioak enduko ziola. Eta gabero ipuin bat asmatzen nuen. Zendela behi kontatzeko, gabero asmatzen nuen ipuin bat. Nuen inoz idatzi. Bitu hortik zenbat. Zenbat galdu dugun. Bai. Baina ezke hori egia da. Ni aur literaturan nabil, eta horrek nik badakit puntuak endu bizkidala, ez da? Baita ere, zaurgarritasunetik aritzeagatik. Ze orain guri eskatzen zaigu, indarretik, ematen du bakarrik orain novela feministak idatzi ditzakegula, izango dira feministak ere, edo ez, baina batez ere literatura iteragoaz, eta niretzat hori da niretzat, nire bizitzan ekintzarik feministena, ez da? Enaizelako libre, bizitza praktikoan eta egunerokotasunean, eta sentitzen ditualako presio,
zauri, min, korse pila bat, eta hor literatura nik estan da nahi dut. Eta orduan ja, etortzen zaidanean beste bat, esatera, enkargu batekin idatzi hau eta honetaz eta honela eta ez hortik eta ez izan nahi emozionala eta ez izan ez dakiz zer, horrekin ezin dut. Eta editoreak gogorazik dut hemen, zoragarria dalako nire editore asko eduki ditut, Elkarreko Antxine Mendizabal daukat gogoan, niretzat izan zelako emagin moduko bat, kontrakziotan jartzen ninduen eta animatzen ninduen are urruneagora joatea, ezta? Eta esaten nionean, eske hau, igual desegokia da, zekaro, lehen galdetu diguzu nondik, gure ahotsaren bilaketa horretan, lehenengo liburuetan, ea sentitu genuen, erakutsi behar zala, ez dakiz zer, nik hori dana, eta baita ere, sentitu dut luzaroan nire literatura oso desegokia dela. Ni neu naizen bezala, ni neu desegokitzat irakurria izan naizen bezala, naizelako kabitzen, egokia izateko kabitu behar zaren kategoria batzuetan, eta bar, ez da. Niretzat horradiez oso importantea izan zen, nire lehenengo eleberriarekin, zalantzan diak eukin nituen, atera, ez atera, nik nahi nuen igartza batekin sartu sisteman, iruditzen zitzaidalako babes gehiagorekin sartzea zala, eta azkenean, novela bukatu nuen sarira bidali alizan aurretik, eta erabaki nuen argitaletxe batera bialtzea, onartu zuten, eta orduan ja, zalantzak hasi ziren, ez da. Eta zalantzak hasi zitzaizkian, idazte prozesuan bertan ere, ikusten nulako, ikusten un monstro bat bezala novela hori. Zalako oso zikina, oso eneukalako erreferenterik horrelako literatura egitearena, ez da? Eta hor asko lagundu zian, eta hau aipatzen dut, kontestu horiek ez du jarri, nire lehenengo novela Odol Mamituak, hitz egiten dugu, ez dakit oso ondo nola definitu, zoramenaz, eta gauzat desegoki askotaz, ez da? Eta horra diez, niretzat oso importante izan zen, Miren Agurrek atera berria zuen kristalezko begi bat. Eta niretzat izan zen arrakala bat euskal literaturan. Eta horrek, liburu horrek, animatu ninduen, ez nire liburua idatzitan neukan, baina bai balidatzera nire liburua eta neure burua, ez da? Eta esatera, ez dakit desegokia da, ez igual bada, baina berdin iningo dut, ez da? Eta gero eratorri zen, Odol Mamituak argitaratuta gero, lagun batek esan zian, hau gustatuko zaizu, eta pasazidan gustatuko zaizu leire, Ani Erno. Komentatzen dugu, baita era oin mainstream bihurtu da, Nobel saria, mainstream ez da izango, esan dezagun oin denak aitortzen dugu Ani Ernoren potentzialidadea, eta behin urte batzuk, eta behin urte batzuk, jende gutxik ezagutzen zuen, eta niri pasaziaten hola idazle batek, idazle artean trafikatzen zen pasio gutxat, esan zieten, hau gustatuko zaizu. Eta Ani Erno irakurtzea izan zen niretzat, esatea, ostia, bale, hau da. Hau da, bilanen bilena, hau da egin nahi dudana, eta orduan esan hon, bale, desegokia izango da, baina iningo dut. Eta niretzat literatura eta idaztea hori da, ez da, bilaketa bat. Laurak esan du lehen, hori norbere burua ezagutu behar duela idazleak idatzi horretik, ez dakit nik horrela bizi dudan, nik gehiago bizi dut neure burua ezagutzen ohala idatzi ahala. Eta niretzat idazketa da bilaketa bat, galderak egitea, ez dut jakiten oso ondo nora iritsiko nahi zen, bai eskatzen dit, ausardiarik eta bat, askotan posponituta da egiten dut idaztea, beldurra ematen dialako, idazketaren bidez aurrein behar diodan errealitateari begietara begiratzea, ezta? Baina iruditzen zait hori, idazketak eramaten ahola beste leku batzuetara eta kontroletik kanpo, eta hain zuzen ere, gure egunerokotasunean dena kontrolatuta eukitzea gustatzen zaigun hoi, bada horre ez dakit, parapentinarik eta potente bat. Eta bukatuko editoreak esan zian horrekin, joan iten naiz beti, honek esan zian, editore honek, Antxine Mendizabalek, escribes desde el coño. Ja, zalantzakin, beldurrekin nengoenean, eske hau fuertegia da, eske hau Isailarekin gertatu zitzaidan, bigar nobelarekin. Eske hau ezin dut idatzi, hau ezin da esan, hau ez dakiz zer, eta esan zian Alaine, tu escribes desde el coño. Eta hortekin behar duzu, ze beste leku batzutatik ere nahi guzu txukun, baina ez da zure etegia da. Ordan esan dezakegu agian zuretzat el coño hori referentea dela?
Totala. Osea, ni, bai, eta Karena ez, egia da, itzali asko dertzen dut, ze azken novelarekin akojonatu nintzen hasieran, bai. Eta Karena idazten jarri naizenean, gogorrena izan dana, edo gehien kostazaiena izan da, kanpoko mundua itzaltzea, zarata hori isilaraztea, nire barruan dauzkadan hori dana volumena jistea eta konektatzea. Eta horretarako asko akordatu naiz con el koño. Eta ze importantea da niretzat, gainera lehen gorputza aipatu duzue, Lizarrek ere bai, karo, eske niretzat da gorputzarekin konexioa idaztea. Orduan, eske nik hortik egin nahi dut. Eta zuen kasuetan, adibidez, hartuko dut hortik, gorputza, aipatu dozu, eta izan dugu el koño. El koño, nahi duzuna, Erdian nuko balitz bezala, como ente. Erreferente falta horretan, naiz eta batzuk aipatu dituzuen, ez? Baina, aipatzen dituzue erreferente batzuk, baina era berean, aipatzen duzue, nonbaiteko, ez dakit bakardadea, baina bai falta hori. Erreferente falta nabarmena denean, 6 pilutara begiratu alda sortzaile bat, edo 6 pilutara begiratu zarete zuek idazteko. Galdetzen dizu, bale, Banoa. Ez, egia esan nik asko irakurtzen nuen, baina gizonezkoak ziren guztiak. Nik esango nuke emakume bakarrak zirela Agatha Christie eta Patricia Highsmith, eta hain zuzen ere ez bat ez bestea ez dira oso referente femeninoak. Eta batez ere nire referenteak ziren Gustave Flaubert, Lawrence Darrell, Milan Kundera, gizonezkoak danak. Deskubritu arte Virginia Woolf eta Simone de Beauvoir. Batez ere Simone de Beauvoir, ze berak oso teoria interesantea zuen, berak bereizten zituen izaera eta egoera. Eta euskeraz oso interesgarria da, ze izaera sortzen da izan, aditzetik, eta egoera egon aditzetik, ez? Eta orduan, berak esaten zuen, ezin dela esan emakume guztiek izaera bera daukatenik, bakoitza den bezalakoa delako, baina egoera konpartitu bat bai izan dutela mendetan. Beraz, egoera horrek, hau da, egoteko modu horrek, nola edoala eragin duela izaera bat. Eta berak esaten zuen, aldatu dezagun egoteko modu hori, aldatu dezagun egoera, hau da, egon daitezela emakumeak baldintza justuagoak eta berdinzaleagoak, eta ikus dezagun orduan, ia ez, izaera berdina den, ala ez? Hori deskubrimiento hori izan zen ikaragarria, Simone de Beauvoirrek eman ziguna. Gainera nire belaunaldia da 78koaren hurrengoa, hau da, ni sartu nintzen unibertsitatean 5 urte beranduago, esan nahi dut Frantziatik Euskal Herrira heldu zenerako 78a, gu harrapatu gintuen, sartu ginen Franco biziri zegoela, ez? Ni 73an, jo, ziurrun. 73an sartu nintzen unibertsitatean, ez? Hau da, Parisko eferbeszentzia hori heldu zan unibertsitatera, Euskal Herriko unibertsitatera, heldu zan, justo, 5 urte berandago eta bete-betean. Ostegunak zuek asmatu zen dituzten. Zein? Ostegunetako parrandak zuek asmatu zen dituzten. San Kanutogatik nire klase erdia bota zuten. Ospatu genuenean San Kanuto espedientatu zuten nire gela erdia. Horraino, irakurri dut. Orduan, nire bikotekidea unibertsitateko liburutegian ezagutu nuen, praktikamente, egon ginen hilabete lo egiten losaku berean. Hala da, bueno. Franco biziri zegoen esaten dut, Bueno, esan nahi dudana da, izaera eta egoera hori benetan interesgarria izan zela ulertzeko eta berak erakutsi zigun, ez genekila nolakoak ginen. Bagenekien nola geunden. Eta partekatu genezakeen esperientzia asko, amankomunak, eta guztiok gure eskarmentutik kontatu genezakeen antzeko gauzak. Familian, lanean, kalean, baina horrek eragiten du alakoa garela. Hori norberak deskubritu beharko du, ez?
Orduan, aldi berean irakurtzen nuen eskuetara jausten zen guztia eta gehiago ere, Montserrat Roitzek esaten zuen gauza bat, ez? Esaten zuen berak aitortzen zuela bere eskizofrenia idazteko orduan. Ze pentsatu egiten zuen gizonezko baten moduan eta idatzi egiten zuen emakumezko baten moduan. Eta orduan, bere erreferente literario eta kultural guztiak maskulinoak ziren, eta berak idazten zuen gizon buru batekin. Baina aldi berean, zeukan emakume gorputz bat. Eta ez zutela batak besterekin ametitzen. Eta eskizofrenia horretan bizizala, eta liburu batzuetan gehiago ateratzen zitzaion emakume gorputza eta beste batzuetan gizon gorputza. Eta aldi berean, garaiko feminismoak zeukan eztabaida bat oso potentea, eta bakarrik zeuden bi modu feminismoa ikusteko, ez? Alde batetik zegoen berdintasunaren feminismoa, hau da, berdin-berdina gara, ez dago alderik. Natasha Michel zen idazle frantsesa nire lagun handia, eta berak esaten zidan, ni bakarrik naiz emakume 3 egoeratan, larrutan egiten dodanean, butik batera noanean, eta erditzen naizenean. Beste kasu guztietan gizonezkoa naiz. Bere liburuak debekatuta zeuden liburudenda feminista, Pariseko liburudenda feministetan ez zituzten saltzen horrez. Eta hori zen feminismo mota bat, hau da berdintasunarena, ez dago alderik. Feminismo horrek esaten zuen, eta Estatu Espainolean Celia Amorós filosofoak esaten zuen, feminismoa gizonezkoek asmatu dute diferentzia egiteko, txokoan mantentzeko, emakumeak, ertzean mantentzeko, beraz, gizonezkoen asmakizun bada, diferente nahi gaituzte, eta gero zegoen beste feminismoa, hain zuzen ere, ezberdintasuna defendatzen zuena, ez? Hau da, beste mugimenduarekin konparatzen badugu, black is beautiful edo la arruga es bella. Hau da, diferentea da ederra. Aldatu dezagun kode estetikoa, aldatu dezagun kode filosofikoa, eta benetan feminismo hori oinarritzen zen ezberdintasunean. Hau da, diferentea gara, diferente izan nahi dugu, eta defendatzen dugu immanentzia, berealakotasuna, afektibitatea, hurbiltasuna, sorotasuna, hori guztia defendatzen dugu, eta diferentea gara. Eta beste feminismoak esaten zuen, ez, berdin-berdina gara, hemen ez dago alderik. Karo, erantzun bila abiatzen zarenean eta bi panorama hori topatzen dozunean bi aukera horiek, hain muturrekoak eta hain diferenteak, ni az ninduen asetzen ez batak ez besteak. Eta urrundu nintzen feminismotik asko, ez ninduen konbentzitzen, ez batak ez besteak. Geroago atera zen beste 3. irtenbide bat nahiko interesantea, ez? Eta planteatzen zuena zen, ezberdintasunaren barruan berdintasuna. Hau da, bai, bagara, ezberdinak, baina berdintasuna reklamatzen dugu baldintzatan. Hau da, baldintzak igualak izan daitezela, baina gero norbera den modukoa. Eta gainera ez dago generikorik, ez dago gizon generikorik, ez dago emakume generikorik. Eta 4. pausu bat egon zen nahiko berria eta oso interesantea, eta hori 70. 80. hamarkadan ikasi genuena, da pizkat berandago Angela Davisekin, ez? Berak planteatzen zuenean, ez dagoela borroka bakarra, ezke konfluentzia bada, genero bat da, ados, baina badago klasea ere bai, klase soziala, badago arraza ere bai, eta berriki hemen Euskal Herrian, Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelen eskutik, 4. elemento bat sartu dute eta badago identitate linguistiko bat ere bai. Hau da, borroka horren barruan, generoa, arraza eta klase sozialarekin batera, euskera ere edo identitatea gehitu daitezkela. Eta orduan, feminismoak eman dituen pausuekin askoz ere errezagoa da horren identifikazio bat egotea. Baina egia esan, nire kasuan behintzat zidan erantzunik eman urtetan, ez? Nuelako ikusten soluzio biderik planteatzen zituenean, zen nintzen identifikatzen ez batarekin, ez besterekin ere, ez? Ze beti planteatu izan nuen, hurbilago sentitzen izela berdintasunetik, batez ere jokatu behar genuelako balitz bezala, como si.
como si baldintzak berdinak balira guztientzat, como si seguro banengo nire buruaz. Bueno, hori nahiko ondo neukan. Como si onartuko duten nire lana gizonezko batek idatzita balitz bezala. Como si, hau da, eta niri balio zidan horrek. Hau da, nire feminismo zegoen oinarrituta, como si jokatu behar nuela etengabe edozin egoeratan, ez? Naturala balitz bezala ja egoera justuago bat. Eta ez onartzea inolaz ere egoera injustoa eta erasoa. Osea, paso egitea injustiziaz, baina existituko ez balitz bezala. Egokia da, ez dakit, nik oraindik ez dakat erantzunik. Nik uste min handia sortuko zuela horrek ere, ez da? Zein? Horrek ere bere kontrapartida sortuko zuela. Adibidez, ari zarenean gizona banintz bezala, argitaratu ingo dut, aldi berean oin etxetik kanpo indezaket lehen, lan, baina hori gero ikusi dugu gure amen generazioaren kasuan, ez da? Etxetik kanpo hasi dira asko laniten, baina etxea gainean eraman dute etxetik kanpo ere. Orduan, komozio horrek, nik uste bai ekarri duela, gauza guztiek bezala, beharrezkoa zala, baina gerora oin ari gara ikusten, horrek ere bere zapalkuntza ekarri digula, ez da? Eta, da, autozaintzarik bat ere ez, zuk esan duzu, ez da? Injustiziak ez salatzea, ematen zuelako horrela ingo genula aurrera. Nik bai iruditzen zait, gero min hori gerora behar bada ikusi dala. Nik uste lizipen hori sumatzen zala, nik behintzat egin nuen irakurketa hori, ez da? Zuek ari zinetela bidea zabaltzen, gero guri, ez da? Komosi, hori jarraituz, baina, klaro, ikusi duzue, tragatu behar izan dituzue, violentzia egoera pila bat. Eta orduan ez da berdina izan, idazle gizonezko batek soinean eraman duena, eta emakumezko idazle batek eraman duena. Nik egiazaten badizut, feminismotik baino ni alabaren gandik ikasi dut gehiago. Ni alabaren gandik eta ni alabaren generaziotik. Ez lehen egon gara komentatzen ez, gainera ezagutzen duzu elkar. Ikasi dut gehiago, zehen zuzen ere, itxelezko jakin minaz begiratzen diet, ia nola erantzuten dieten guk erantzuten jakin izan ez dugun galderei. Osea, ze erantzun ematen dioten guk asmatu ez dugun galderekin. Seguk ikudugu ez bi jornada, 3. Claro, bebe. 3. Etxetik kanpo, etxea eta laborala, etxekoarena eta idazlearena. Eta ja gabeko 10etan, 11etan amaitzen zenean 2., 3. hasi. Eta umeena, ez da? Etxea eta umeak ere banatu. Literaturarena beti gabaz eta beti loarik denbora kenduta. Egia da, hori egia da. Baina bestalde batetik, nik oraindik ere zalantza dut eta Celia Moros datorkit burura eta beste filosofoi datorkit burura esaten dutenean, eta oraindik ez dut erantzuna, ze puntutaraino ez gaituzten nahi hor, txoko horretan. Ez? Nik ez dakat erantzunik. Baina bai begiratzen ditut belaunaldi gazteak hain zuzen ere ikusteko lehenengo eta behin hainbat gauzari itzelezko naturaltasunaz begiratzen diote. Eta hori da ni liluratu egiten hauena eta hortik ikasi nahi dut, ez? Hau da, guretzat benetan Everest mendira igotzea zen ura, hauek egiten dute naturaltasun batekin, eta esaten dut kontxo, begira, egin egiten dut eta posiblea da, eta guretzat zen oso, beti kontra, beti hormaren kontra, eta egin egiten dute. Baina bestalde batetik ere, itzelezko utxuniak eta karentziak ere ikusten ditut. Hau da, zuk, por ejemplo, lehen aipatu duzun hori, ez daudela eroso esaten dizutenean emakumei buruz, eta nik lehengo gunean zenbatu nuen 80 hitzaldi eman ditut literatura eta emakumea. Eta batzutan boikota egin dut, eta esan dut, ez, enoa, martxoaren 8 edo San Fausto, osea, enoa, amaitu da, ez? Eta berriro replanteatzen duzu, hau da pendulo bat, ez? Eta zalantza dut oraindik ere, martxoaren 8 bezperan, ze badakit urrengo etzaldia egongo dela. Hori da, beltz bati eskatzea hitz egin behar duela sobre la literatura y la negritud.
Eta bera da espezialista 18. mendeko literatura barrokoaz. Eta inoiz ez diote dituko beltz horri hitz egitera 18. mendeko literatura barrokoaz. Beltza dalako. Eta niri gitzitan ditu didate hitz egiteko literatura eta psikoanaliziaz nire gaia. Deitzen didate literatura eta emakumeaz hitz egiteko. Emakumean izelako. Eta batzutan rebelatu egiten zara, ez? Eta zuk lehen hitz egin duzunean pentsatu dut, kontzo, ondino gaude horrela. Ez dugu aurreratu ezer. Eta ni ere erantzun barik nagolako, oraindik erantzun barik gaudel. Eta zu? Bai. Ez, nik uste biok aipatu duzu, ez? Badagoela lan itzel bat eginda, batzuk zuen kasuan igual, zuk aipatu zuen bezala, hormaren kontra ibili zinetela, eta gaur egun belaunaldiek daukaten naturaltasun hori hortik datorla uste dut. Bide bat badagoela ja zapalduta, ez da? Komozi guzti horien ganetik, gainera nik uste dut artista edo idazleek ere behar dugula edo horregatik igual garela, ez? Idazle aktibo, behar dugula ego punto bat edo gure lanan sineste hori, baina eta lan bikoitz horrekin, ez? Sinestu nire lanean, sinestu publikoak ere zelan hartuko duen, emakumearen kondena, edo zuk esan duzun bezala beti deitzen gaituztela gai honen inguruan hitz egiteko, horrez gain beste zeozer garela ere, autonomia hori aldarrikatzea ere, badagoela hor, borroka laukoitza, boskoitza ez dakit zenbat borroka dauzen. Orduan, interesgarra iruditzen daz, ikustea zelan, badagoen naturaltasun punto hori, aipatu duzuena, eta komozi guztien hor ganetik, errestasun apurbet handiagoarekin egiten ditugula gauzak, edo, danadala bai, beti ego punto hori edo zure lanean sineste hori badala aldarri bat edo ardatz garrantzitsuena, ez? Eta hori barik, ez dala erreza lan, ez dakit, geure lanean sinesta, ez? Eta ez dala, gainean daukagun karga ez dala, mardula dala, ez? Ez da nola nahikoa, bada pisutsua eta igual errezagoa, igual naturalagoa, baina beti, burua ateratzen saiatzen, ez? Aldarrikatzeko, eta autonomia hori aldarrikatzeko. Hori, bai, nik uste arte munduan, ez bakarrik literaturan, ez bakarrik testu gintzan, ez dakit, arte bizualetan, antzerkian, beste hainbat alorretan ere gertatzen den gauza bat da. Artistak berak izan behar du autonomia moduko bat, burua ateratzeko, eta bere lanean, bere lana argitara ateratzeko, hori da, lan oso independientea eta barrutik irten behar dena, gorputzaz, zeure gorputza eta zure nortasuna argi edo ez hain argi, nik ere idazten dut apur bat nora ezetik, ez dute, ez dakite, esan nahi dute neure burua ez dudala ondo ezagutzen, baina sinesten dut, egiten dudan horretan sinesten dut, eta ni neu naiz, neure epaile gogorra ere bai, nik uste, baina gai naiz ateratzeko, eta uste dut, ego punto bat daukadala ateratzeko eta erakusteko lan hori, ez? Eta, hori, emakume izatea gehi, ez dakit gaztea izatea, hori edo hasi berria izatea, esango dut hobeto esan da. Hasi berria izatea eta gaztea eta emakumea, igual karga, badala karga. Batek galderarik baldin badauka. 5 segundutan, Mikrorik badau hortik. Itzultzeko behar da, itzulpenerako beharko dute mikroa. Bai, hortxe dikoa, mikroa.
Beno, kaixo, entzuten zaitez, bale. Aipatu zuen oro, adibidez, ez, nola deitu zaituzteten askotan, ez, martxoaren 8-aren harira emakume hutsa izateagatik, ez, ba hori, joan zaitez, itzin ezazu feminismoaren inguruan, eta bar, gogoratzen dit askotan, eta zuk aipatu duzuen erreferentetakoan niretzeko ere referente bat izan zen Virginia Woolf, ez, eta bere novela Una habitación propia, gaztelaniaz irakurri nuen, eta berak ere aipatu egiten du, zelan askotan irten behar garen, ez, emakumei esleitu diguten nolabaiteko partzelatze horretatik, izan martxoaren 8ko hitzaldietan, izan baita ere militantzia politikoan, feminismoa landu behar dugu, emakumeek feminismoa landu behar dute, ez? Eta ez beste inor. Osa, nola hortik haratago joan behar garen, eta baita ere hortik haratago joan da geure burua ezagutu behar dugun. Inolako filtroak jarri gabe eta nolabait inolako askatasunez, ez? Alutik ateratzen bazaigu idaztea, alutik ateratzen zaigu, belarrietatik ateratzen bazaigu idaztea, belarrietatik ateratzen zaigu, hau da. Nola lortu behar dugun askatasun osoz, geure buruari errespetu osoa eskainiz, eta geure burua erabat ezagutuz eta inolako inposizio gabe idazten, hausnartzen, gorpuzten nolabait, ez? Barrualdean daukagun ura. Ez da izan galdera, izan da hausnarketa bat. Horiek ere egin behar dira. Beste norbaitek partekatu behar du edo nahi du zerbait? Pazientzia bila daukagu, Zerranda pasako dugu, bestela. Bueno, amaitzen joan behar dugulako. Ez dakit zerbait geratu zaizuen airean. Hori beti. Osea, Hori dana itzalditatik geratzen da. bai, baina ez dakit norekin egon izen komentatzen, tinteroan beti gelditzen dira gauzak, eta horrekin ere baketratatu bat egin behar da, ez da? Bai, beti holtzatik jisten garenean jisten garelako txarto. Bai, Zezan dut, ez naiz ibili oso fin, bai, ulertu da, ez da ulertu. Gaur, nola jaitsiko gara holtzatik, ondo? Bai, laburra izan da, ez da? Bai, osea, esan nahi dut hori, nik uste, bai, behin hori normalizatuta eta zure lehenengo galderari helduta, zelan zatozte, ez da? Gainera egun guztiak ez dira igualak, eta niretzat importantea da baita ere onartzea, esan duzuna, ez da? Gaur zelan gauden, ze energiarekin, orduan hori ere interesante iruditzen zait, kultur mundutik ere, hemen digoitik egitea eta aldatzen joatea, ez da? Hemen goian beti egon garelako modu batean, edo egon izan direlako modu batean, iruditzen zait oso interesantea, modu goiek ere apur bat apurtzen joatea, eta beste modu batzuetan egon alizatea eta geure buruari baimentzea. Hori ere, bada. Importantea. Bueno, amaitu aldera. Ni ez noa etxera lasai, ez badizuet ezaten niretzat bai izan zaretela erreferente, nire bilbidean. Laura, zure liburuak nire etxean izan dira, zer esan? Eta zurekin egin dut negar, edo egin dugu negar, ez, zenbatetan, hemen egongo ginen askok. Zu ez zaitut hainbeste irakurri. Bueno, oraindik aurrera. Baina badaukagu tartea, oraindik ere. Egingo dut labur bildu aurrekoan bezala bota dituzuen gauzetako batzuk. Nahi baldin badozue orain ere daukagulako tartea hitz egiten jarraitzeko, eta egunean zehar izango dugulako tartea. Batetik hasi zarete, plazan egoteagatik kritikatzearekin, eta horri kontra jarri diozue gaur egun emakumeak komertzialak nolabait direla izan, edo emakumeen literatura komertziala izan daitekela. Eta gero, aipatu duzue oso kontzeptu ez dakit nola esan, guaia izan dela misoginiaren evoluzioa. Ez, misoginiak evoluzionatzeko gaitasuna balu bezala, ez? Misoginiaren evoluzioa.
kritika ere aipatu duzue, eta kritika nondik egiten den, ze gorputzi egiten zaien, nola egiten zaien, eta horrekin lotu duzue errespetua. Eta hor, ireki da beste ate garrantzitsu bat, eta izan da, zer idatzi aukeratzearena. Nondik idatzi eta zer idatzi, generoa eta gaia. Eta nolabait zuen burua deseraiki behar izan duzuela, baita ere horri zilegitasuna eman alizateko non zaudeten eta nondik idazten duzuen edo zer egiten ari zarreten horri balorea emateko. Eta gero, ezakit norbaitek hemendik libururen bat atera nahi baldin badu, nik 3 zita atera dizkizuet bakoitzari. Lizarrek esan du, idazleak behar dugu ego puntu hori sinetxi ahal izateko. Jak, titular gintza. Laura Mintegirena izan da, nor zaren jakin behar duzu idazteko. Eta Alainek, oso modu kamikazean, esan du, literaturan nik estanda egin nahi dut. Gero, erreferentei erreparatzen baldin badiegu, izan dugu koñoa, el koño gonda hor, erreferente bezala momenturen batean, baina gurekin ere izan ditugu hainbat izen eta hainbat lagun, holtza gainean ez daudenak, baina referente izan direnak. Kanpora begira jartzen baldin bagara izan dugu Agatha Christie, Patricia Highsmith, Flaubert. Flaubert. Starrell. Izan dugu baita ere Angela Davis, Virginia Woolf, Simone de Beauvoir, Montserrat Royce eta Celia Moros. Eta gero, hemengo edo Euskal Herriko idazleen artean, behin baino gehiagotan errepikatuak izan dira. Miren Agur Meabe, Itxaro Borda, Leire Bilbao, Eider Rodríguez, Usue Alberdi, Amaia Lasa, Arantxa Urreta Bizkaia, Mariasun Landa, Daneles Arrugarte, Aintzine Mendizabal, aipatu ditugu baita ere Lore Agirre eta Idurre Eskizabel, eta Anierno, ez dut ahaztuko. Bernard Atxaga ere geratu zaigu hor, apur bat, momenturen batean. Eta horixe izan da dena. Ezkerrik asko, Laura Mintegi. Zuei gonbidapenagatik, plazer bat. Plazer, semi-plazerra, aitortu behar dut gaur erdi gaixo natorrela, eta egun pasa izan behar zana, Horiek dira honenak, ateratzen zarenean sinale gozia. Komunera, korrika? Bale. Dinosunean gaur etxera goiz, horiek dira honenak, gaur ez daukat gorputzik. Zan dakoa, Laura Mintegi, Alain Agirre eta Lizar Begoña eskerrik asko, gaur gurekin egoteagatik. Eskerrak baita ere, bez jaialdia antolatzen duzuen guztioi, zelako lantaldeari, baita ere Bizkaiko Foru Aldundiari, eta ja, aprobetxatuko mikrofona daukadala, nik ere eskari bat egiteko tokatzen zaidan heinean, sorkuntzaren inguruko ekosisteman, kasetariok ere badaukagulako zer esana, eta sormenarekin oso lotuta gaudelako, ane, zuagian nirekin egongo zara hontan, eta ekosistema danon artean sortzen dugulako, eta lantzian behin guk ere izaten ditugulako gauzak esateko. Zena. Eskerrik asko danoi. Eskerrik asko. Kaixo, zelan? Ondo? Nire puta madre oso pozik nago hemen egoteaz, eskerrik asko aletzeatik. Oso pozik nago, eta eske, pozik baino flipatzen nago, ezin do sinetxi ni hemen egotea, Euskalduna Jauregian, Euskal Herriko emakume intelektualen eta zinguratuta, norretani, hande lindane,
Osea, ez dakit ezagutzen banauzuen, behar bada batzuk bai, beste batzuk ez. Ezagutzen enauzuenak orain ezagutuko nauzu eta damutuko zarete. Ezagutzen enauzuenak emetikat. Fueraki. Ez, bueno, handarindanen naiz, bakarrizketalaria, umoregilea, osea, bakarrizketalaria alerta iktuz. Ze hitz aldrebesa, bakarrizketalaria, bueno, umoregilea naiz, jo que se. Eta ezin da sinetsi ni hemen egotea, sabes? Osea, con la creme de la basque intelektualite, ez dakit frantsesez hitz egiten. Sentitzen dut, osea, hemetik pasatu dira, ojo, cuidao, Lara Izagirre, Itziar Atienza, Ainhoa Artetxe, Ane Martínez, Nerea Alberdi, Maria Rivero, Alain Agirre, Izar Begoña, eta Laura Mintegi, Laura Mintegi, opa, bai, eskerrik asko. Irakurri ditut, ez. Irakurri behar izan ditut. Laura Mintegi, tio, kasi lehendakaria izan zena. Flipa, Laura, tia, kasi te voto, fíjate. Osa, joan nintzen boskatzera esan nuen, ostia, hauteskunde eguna da. Boskatuko Laura Mintegi, más lista que la hostia, nik ere ikasi zintudan ikastolan. Kakaro, tio, esan nuen, joe, tipago ezagutzen dut, hau bai, boskatuko dut. Eta joan nintzen hor hauteskunde, eta esan nuen, si yo no voto, ¿qué ando? ¿Qué ando? Y nada, y me fui pues lo que hacemos nosotros, a quemar iglesias y practicar el amor libre y cantar a las barricadas. Bueno, eche buena tarde. Bonita, nintzen. Bueno, claro, es que, claro, hemen nago, superpozik nago, hemen egoteaz, nire amare bai oso pozik dago, ni hemen egoteaz, esan dit, mira, mejor hija, estás ahí no en la calle delinquiendo. Eta esan dit, hija, tú acércate mucho a estas chicas que han venido aquí a hablar, que son muy listas, que son listísimas. Acércate mucho a ver si se te pega algo. Osa, karo, natorri zarete, zuek goi mailako ikasketekin, ondo jantzita, ni hemen nago, con un vestido del Primark, medio enseñando las tetas. Eta, bueno, batxillergoa bukatu gabe. Osa, bueno, ikustezak ez zuen ez, ni eta iruzurgiaren sindromeak harreman estua daukago. Eta oso harreman, ona? Osa, enroiatzen gara, noizean behin. Oso ondo eramaten gara iruzurgiaren sindromea eta biok. Hau zer da, kable bat, ez? Ah, vale, ondo, joder, pensaba me estaban saliendo ya cosas raras. Baina, bai, ez dakit, osea, zertar etorri naiz niona. Ez que, karo, se me va la pinza, azten hasitza egiten dene mobidei buruz, zertar etorri naiz niona. Niona etorri naiz txorondorioak ataratzera. Zer da txorondorio bat? Baten batek pentsa dezake txorondorioa dela, goizean kafesnea hartu ostean eta zigarroa erre ostean komunean egiten duzuna. Bai, izan daiteke, eta nire kasuan izan daiteke, baina ez lasai ez. Txorondorioak dira ondorio txoroak, lo konklusiones, gazteleraz. Eta, bueno, lehen hemen laburpen txiki bat egin izan dute, eta egia esan oso guapo egon da, baina honetaz aparte, osea, hemen hitz egin duzuen guzti horretaz aparte, oso lasal interesgarriak, benetan burutxoak, benetan inteligenteak, benetan ni txikia sentiarazten ninduten angin plan, eta gero aterako naiz ni, horra. Bueno, horretaz aparte, bebai, antolatzaileek ondorio batzuk atera izan dituzte, hau antolatzerako orduan ikusi dituzten gauzen artean. Eta bi gauza bereziki ikusi izan dituzte. Batetik, behin baino gehiagotan, aipaitu izan dugun, iruzurgilaren sindromea, aurra edan behar dut, mesedez, osea, Batetik, iruzurgilaren sindromea izan ere, saiatu izan dira emakume askorekin hitz egin izan dute, eta emakume gehienek esaten zuten lehenengo gauza zen, bueno, baina ni zer esango dut horri buruz. Jode, nola zer esango duzu? Gai honetan aditua zara. Ja, baina ez dakit, horret buruz asko. Ez, baietz jode. Eta iruzurgilaren sindromearekin behin baino gehiagotan topatu izan dira. Eta hori, arazo ikaragarri handia da. Eta zer egin dezakegu iruzurgilaren sindromearekin bukatzeko? Joder, Maurizia Leiturriagak egiten zuena. Maurizia Leiturriagak iruzurgilaren sindromea potxolatik pasatzen zuen. Osa, totalmente. Eta nola pasatzen zuen iruzurgilaren sindromea potxolatik? Haupa Maurizia esanez. Osa, bere burua animatzen zuen. Osa, emakume hau ez dela tokira igotzen zen, eta haupa Maurizia. Bere buruari esaten zion. Osea, tomar forzako. Osea, ni emakumenen aurrean txapela da kent. Osea, Maurizia Leiturriaga, por cierto, jaierrikoietan sortutako ikonoa, sortutako irudia, bertan jaiotakoa da, irudi hori, ikono hori, bertan jaiotakoa da. Eta hori da egin behar duguna, osea, gure bizitzan, batek esaten badigu, oie, bazoa zen
Euskalduna Jauregira itzali bat emotera, oi, ez dakit, hori esan beharrean esan behar duguna da, aupa Maurizia! Eta jazta, hori izan behar da gure delo, aupa Maurizia, tomar por culo. Eta gero beste gauza bat ikusi izan dute, bai, antolatzaileek, eta, bueno, ikusi duzuenez, adin ezberdinetako emakumeak batzen saiatu izan dira. Ez, bakoitzak bere ikuspegia mahai gainean jartzeko eta guzti hau. Ba, zertatzen zen, kontrolatu dira, gorputza jarri behar den ogibide horietan, emakume gazte gehiago zeudela, eta ordea, gorputza jarri behar ezten, edo zure irudia ikusten ezten beste ogibide horietan, emakume, ez dut esango zaharrak, helduagoak zeudela. Ez dakit nola esan. Zaharrak ez. Baina emakume helduagoak zeudela. Badirudi batzutan emakumeak urteak bete ahala izkutatzen garela. Eta hori ez dugu sekula ere egin behar. Egin behar duguna da, berriro ere, Maurizia Leiturriaga bere eredua hartzea. Maurizia Leiturriaga emakume zaharra zen. Etzan oso emakume guapa. Ez zuen oso ondo kantatzen ere. Ze honi buruz ez da hitz egiten, baina ondo ez zuen kantatzen. Eta horre urtetzen zen eta, aupa Maurizia! Tomos por culo! Hori da egin behar duguna. Bueno, eta honetaz aparte, gero ja nire apunteak hartu ditut, hori ikusi nauzue boligrafoarekin. Bueno, gezurra ez ditut apunteak hartu, pitilinak margoztu ditut. Es lo que hay. Baina, bueno, metiko goza interesgarri batzuk atara dira. Neri asko interesatu zait, bueno, hasieran Lara ez parkatu, uste dut Itziar Ratienzak esan dauela, gizonek distira hartzeko sostengua emoten dugula guk batzutan, ez? Eta ze mierda da hau, tio. Osa, jode, kostatzen zaigu lan egitea, eta lan egiten dugunean gainera beste batek meritua eroan dezan egiten dugu, mikagun sos! Hori horrek asko aserratu nahu. Ez, baina bebai asko gustatu zait, planteatu denean, emakumeak sartzen garenean, esparru baten sartzen garenean, gurea, normalean ez den esparru baten sartzen garenean, gizon guztiz mediokreak kanporatzen ditugula. Hori oso guapo dago. Eta, es como, mira, por eso no querías que entráramos. Era eso, vale, porque eres un mierdas, vale. Bale, nik hori adibidez humorean asko nabaritzen ari naiz, ez? Bueno, egia esan hemen burbuila baten bizi gara, eta, bueno, Raquel Torres eta biok antolatu dugu mikrofon ireki bat, eta bertan emakume humoregileak lehen esten ditugu, eta bar, eta Ana Zoragarri hor, denak emakumeen artean, ez dakit zer, eta jo, nahiko maila ona dago, baina direla 3 aste, 4 aste Madrilen izan nintzen. Eta bertak humoregileak ikusi nituen, gehienak gizonak. Baina puta mierda, txabal. Eta, klaro, horregatik ez dute guregu bertan sartzea, ze gaizki egiten duten guzti horiek kanpoan geratuko dira. Hori zan asuntoa. Harrapatu ditugu. Ere bai oso interesgarria eruditu zait, lehen, ez dut horitzen oso ondo nork, ze eskenik bebai nire apunteak hartzen bat naso oso ona. Nire Alberdik planteatu dau, ez? Esta vez sí que sí que me pillan, que soy una farsante. Ez zara iruzurgile bat, naiz eta guk horrela ikusi gure burua. Eta guzti honetan, nik uste dut, ni behintzat horrela letra larrietan apuntatu ditut gauza batzuk, ez dakit benetan interesgarriak badiren edo ez, baina niri interesgarriak zirela iruditu zait, ez? Ausardia izan behar dugula planteatu da 2 baino gehiagotan, ez? Ausardia izan behar dugu gauzak egiteko, ausardia lehenengo pausua emoteko, ausardia, eta gauzak ondo egin behar ditugula, edo horrela segitzen diogu guk ere buruari, ez dio, ausardia izan behar dugu mediokreak izateko. Osa, mesedez, izan gaitezen mediokreak. Zuri eskerrik asko! ¡Viva la mediocridad! Bai, jode. Eta horretaz aparte, nik hau beti esaten dut. Nik aro, humoregilea naiz. Eta nik uste dut emakume humoregile gitxi dauzela zergatik. Emakume hori beti debekatu izan digutelako erridikuloa egitea. Emoten du, emakumeak ezin dugula erridikuloa egin. Eta ezin badugu erridikuloa egin, ezin dugu txisteak kontatu. Osa, mesedez, alarrikatu behar dugu mediokritatea eta erridikuloa. Ja de una puta vez, guretzat izan behar da. Bai, jode. Eta, bueno, guzti honetan, guztiok nik uste dut gitxe gora bera, geneukala nolabait literaturaren arloan behintzat bada ere, Laura Mintegi erreferente moduan, guztiok ikasi izan zaitugu, gure liburuetan agertu izan zara, ni txuleta baten apuntatu nuen zure izena. Osa, ojo cuidao, nire txuletako sonak ziren, por cierto. Osa, ojo cuidao. Eta, bueno,
hemetik pasatu diren emakume asko erreferente dira, eta dudarik gabe Maurizia Leiturriaga erreferente bat da, benetan, herrikoia, jai herrikoietan hasitakoa, ondo kantatzen ez zuena, gaztea ezena, guapa ezena, baina haupa Maurizia esaten zuena. Baina guzti horietaz aparte nik beste referente bat daukat, eta referente hori nire amama Carmen da. Bueno, zen, hilda ja, baina, m'entendeiz. Eta nire amama Carmen, Maurizia Leiturriaga bezalako xea zen, gustoko zuen kantatzea, zoritxarrez, ez zuelako bat ere ondo kantatzen. Baina asko kantatzen zuen. Eta amama Carmenek abestien bertsioak egiten zituen. Amama Carmen txarto kantatzen zuen, abestien bertsioak egiten zituen, eta emakume zahar batzen, Fermin Muguruza bezala, gitxi gora bera. Oi, baia! Txistea gitxi gora bera sartu da, No confiaba mucho en estas horas, me he txalotu, porque... Eta... Todavía asimilando, wow. Vaya. Bueno, horrelakoa zen amama Carmen. Eta nire aitak ordea gitarra jotzen du eta oso ondo abesten du. No te puedo ver, es que si te ríes, me río yo. Nire aitak oso ondo jotzen du gitarra eta oso ondo abesten du. Eta behin Gabonetan, gitarra atara zuen, urtero gitarra ataratzen dauen moduen, eta hasi zan jotzen, guztiok ezagutzen ditugun kantak, ez? Gabon kantak, ez dakit Benito Lechurdi kontakit, Benito Lechurdi... Es que usted badagoela cantautore bat hortik que se hace llamar Benito el Lechurdi, me parece el pedazo de nombre. Guzti horiek, ez? Eta alako baten hasi zan jotzen guztiok ezagutzen dugun abesti hori, Mikel Laboaren, por cierto, me quedo loca oingazteek Mikel Laboa ez ezagutzearekin. Es que hori, me quedo loca, oingazteek ez dutela Mikel Laboa ezagutzen, Gorka Urbizu ez ezagutzea, bale, Mikel Laboa, tío. En fin, tío. Bueno, hasi zan jotzen Mikel Laboaren txoriak txori abestia guztiok ezagutzen dugun abesti hori, badakigun dalakoa dan, ez? Egoak ebaki banizkio... Aupa, Maurizia! Oso ondo, bale, txalo bero batzu, ontzat. Aupa, horrela bai. Bale, horrela bai, baina hori bertsio zaharra da. Hemetik aurrera nire amamak kantatzen zuen bertsioa kantatuko duzue. Aitak gitarra atara zuen eta hasi zan jotzen. Egoak ebaki banizkio... Momentu horretan nire amama Carmenek burua sartu zuen eta esan zuen. Nerea izan Jose! Amama Carmenek etzekien euskaraz. Baina bosta sola zitzaion. Aupa Maurizia, joder! Es que en serio... Creo que es una de las cosas que tenemos que hacer las mujeres es reivindicar nuestro derecho a cagarla. Y sobre todo nuestro derecho a cagar, por cierto. Porque el machismo no solo mata, el machismo estriñe. El puto machismo estriñe. Esto es verdad, yo estoy como muy obsesionada con la mierda y tal, pero es que el puto machismo estriñe. Porque el puto machismo nos ha metido en la puta cabeza a las tías que tenemos que ser cookies, tenemos que ser monas. Ya se sabe, pues las mujeres cookies y las mujeres monas pues no hacen cositas desagradables. Entonces a mí me pasa, tío, que yo voy por la calle y digo, hostia, me están entrando ganas de cagar. Digo, ay, pero no voy a cagar en el váter de, yo qué sé, de Euskalduna. Si cago, luego huele. Y de ese modo... todo el mundo se va a dar cuenta de que tengo un sistema digestivo funcional. ¡Mírala, ahí va, con sus pulgares oponibles! ¡El Homo sapiens! Ahí va, con su bipedismo. Resulta que era un Homo sapiens, ¡qué vergüenza! ¿No? Y es acojonante, tío. Y claro, te aguantas tanto las ganas, te aguantas tantísimo las ganas, que al final te acabas jodiendo el peristaltismo. Que el peristaltismo... no es un cojón colgando y el otro lo mismo, es el... Este chiste funciona siempre. Somos unos básicos. El peristaltismo son los movimientos involuntarios de los esfínteres del sistema digestivo. Y no tengo el bachiller, tacatán, pero esta me la sabía. ¡Pa! Y te lo acabas fastidiando y al final acabas desarrollando estreñimiento crónico. Y el estreñimiento crónico, por cierto... Aparte de que lo padecemos, el 75% de las personas que lo padecen somos mujeres, y es por esto, porque el machismo no nos deja cagar, ¿no? El estreñimiento crónico puede derivar en una enfermedad que tiene un nombre muy guay,
que se llama la diverticulitis, que es como, ¡qué nombre más guay! ¿No? Que se inflaman como unas partes del intestino y esos son los divertículos, que es como, hoy ha venido a divertirse al hormiguero los divertículos, diverticulitis. En fin, tío, no sé cómo una enfermedad tan de mierda puede tener un nombre tan guay, de verdad. Que sí, que la revolución va a llegar, ahora está al caer la revolución, pero la revolución será feminista o no será, vale, sí, pero la revolución feminista será con mierda o no será. Toda esa mierda que llevamos décadas y décadas y décadas aguantándonos ahí en el culo, la vamos a coger directamente de nuestros culos y como los putos monos del zoo de Cabárceno, se la vamos a lanzar ahí al patriarcado. ¡Ay! Y los otros con la boca llena de mierda gritarán, ¡feministas de mierda! Y nosotras diremos, pues sí. Porque ya lo dijo Emma Goldman, si no puedo cagar, no es mi revolución. ¡Aupa Mauricia! ¡Es que ricasco!